Bigarren kafea. Iñigo Etxarri, Arrate Hernández eta Iñigo Asensio. Gaur kultura irarako uzten dugu, eta venga, berri kulturalak, mesedez, ba. Bitu, adibidez, Etxarri, zuri hainbeste gustatzen zaizkizun El Columpio Asesino, Dora eta Amorantek, irekiko dute Bilbao BBK Lifeen online edizioa. Hori ez gain, DJ-ak izango dira, Jon Talabot eta Katza hain zuzen. Kobetamendi, musikaz beteko dute denek. Venga, berri kultural gehiago, mesedez. Beno, kultura baina ez dakit oso positiboa. Bueno, ohituta gaude, kulturari buruzko berri txarrak jasotzen, ez? Bale, ados, Cirque du Soleilek azken egunetan jakinarazi duen berria. Zailtasun ekonomiko larrietan da, maiatzaz geroztik hori bagenekien. Azken ordutan porrot ekonomikoa iragarri du, eta bere presidenteak 2021 batean itzultzeko asmo sendoa dutela esan du. Baina, momentuz, ia 4.000 lagunen lana zalantzan da. Gazigozoa, zure albistea. Bai. Nik iraultza kulturala burutu zuen Txinako alderdi komunistaren urtebetetzea ekarriko dut gogora, ze gaur, 89 urte bete ditu alderdi honek. 90 milioi pertsonek osatzen duten alderdia da, eta, 90 milioi. Eta 89 urte. Txinako alderdi komunistatik Espainiako alderdi sozialistara. Badago aldea, Saltoka, nabil ni gustora. Salto eta salto, sartu arte. Bai, bueno. Saltoka, hauek alde batetik bestera dabiltzaz. Gaur zerekin harrituko gaitu Espainiako langile alderdi sozialistak. Sozialdemokraziaren seme kutxunek lan erreformaren indargabetzea hasiera batean babestu zuen, ez? Babestu zuten. Horri buruzko bozketa errepikatzera behartu dute Peperen babesarekin. Eta noski, imaginatu zertarako errepikatu nahi duten. Benetan, olako inkoherentzia duten alderdiekin, ezin da? Superkoherenteak dira. Eta komeni zaienean alde bat eruntz doaz, eta etzaienean komeni beste eruntz, eta horrela, 40 urtez. Hoi da. Bueno, Frantziatik dator notizia. Frantziako deia auzitegiak Josu Urrutikoetxea askatzea erabaki zuen. Oraingoz, eskumuturreko telematikoa ezarriko diote epaileek eta hilaren 29an emango dute ebazpena. Halaber, auzitegiak atzera bota du, Barajasko auziko euroagindu eskaera. Euskal Herrian ekainak 2000 langabe gehiago utzi ditu Euskal Herriko enplegu bulegoen zerrendetan. Gaur gorkoz, 185.000 pertsona daude Bizkaia, Gipuzkoa, Araba eta Nafarroako enplegu bulegoetan izena eman da. Maiatzeko datuekiko Nafarroan soilik jaitsi da tasa eta aldiz gora egin du Euskal Autonomia Erkidegoan. Etiopiaragoaz izan ere 80 pertsonatik gora hil dira Atxalu Undesa abeslari ezagun baten hilketaren ondorioz izan diren protestetan. Atxalu Undesa oroma etniakoa astelenen gauean hiltzen ez ezagun batek batzuk tiroz jota akaki kaliti auzoan. Gaur zuri. Bai, gaurko izenak nahi. Abeslaria oromoen eskubideen aldeko aktivista izanagatik zen ezaguna. Kataluniako kartzelek 3. gradua proposatu dute prozeseko 9 presoentzat. 5 kartzeletako tratamendu batzordek 3. gradua proposatu dute auzitegi gorenak urriaren bateko kontsulta bultzatzeagatik. Zigortutako 9 buruzagi independentistentzat. Gaur, OEen nazioarteko eguna da. Nola OEen eguna dela. Oe, Asensio, atzo lo, eta gaur, oe, juliganismoa bigarren kafera etorri dela, eta geratzeko asmoz gainera, jarri deskontrol, edolako musika, venga, erreala, Zegun jibardezun kolgoriorako, ez da, maitiak, ez da OEen eguna, ez da OEen eguna. OEen, OHEen nazioarteko eguna da, objektu egalari ez ezagunaren eguna, ovni, UFO, ulertzen, martzianoak, eta...
Zuek bai zeatela martzianoak, ama falta zitzaiguna. Bezala kalean galdurik ibiltzen. Eta izerditan blai. Bertan bera utzi dituzte Euskal Girotze Barnetegiak ikastetxeetako 3.000 haur inguru hartzen dituzte urtero. 4 eguneko egonaldi eginez euskararen erabilera areagotzeko. Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak adierazi du printzipioz ikasturte hasierarako hartu duela barnetegi horiek ez egiteko erabakia. Eta gerokoak. Baina hori ez da langileek uste dutena, proiektua bera ikusten baitute kolokan. Eta horrekin batera, milaka haurrek euskaraz hitz egiteko arnasgunea galduko lukete. Gaurko egunez Gero eta desafinatu egiten dugu. Atzo, deskolonizazio afrikarra ekarri genuen burura eta data garrantzitsua zelako, baina gaur badaude pare bat efemeride Hego Amerikako mugimendu anti-imperialistatik, ez da? Bai, hori da, imperioen erorketa hasi zen 19. mendean eta gaurko lehenengo data, 1823an ezarriko dugu. Brasilgo Salvador do Bahian, Brasildar abertzalek Portugaldarrak eta Brasildar pro-imperialistak garaitu zituzten. Brasil, Portugalgo imperiotik independizatu zen behin betiko. Eta bigarrena, 1800 eta 1939an gertatutako desobedientzia ekintza bat gogoratuko dugu. Kuban izan zen, esklabo moduan saltzeko zeramatzaten 53 afrikar, la amistad itxasontzian matxinatu ziren. Kapitaina eta hainbat marinel hiltzea lortu zuten eta gainerakoak behartu zituzten ontzia Afrikara bidean jartzera. Brasil, Kuba, Amerikako kontinentean iparralderago bagoaz, Amerikako estatu batutan 1881 Charles J. Guiteau diplomatiko estatu batuarrak tiro egin zion James Garfield presidenteari. Guiteau minduta sentitu zen Bienan edo Parisen zerbitzatu ondoren jasotako errefuxiagatik, baita Garfield presidenteak garaipena lortzeko egindako lanagatik edo, eta hau hiltzea erabaki zuen. Oso ondo. Aurten Konstantza lakutik pasatzeko aukera izan dut. Duela 120 urte bertan lehen Zeppelina aireratzea lortu zutela gaurko egunez. Pues mira que bien. Bueno, zerutik dabiltzan garraioekin jarraituz, 1937an, Ozeano Barearen erdi-erdian, Amelia Earhart hegazkinlari estatu batuarrak eta Fred Noonan nabigatzaileak azken mezua bidali zuten Ekuatorean zehar munduan egin nahi zuten bidaia epiko horretan, izan ere hortik aurrera desagertutzat jo zituzten. Bi bomba atomiko bota zituen Amerikako estatu batuakek gaurko egunez, 1956an Dakota bomba leherrarazi zuten NV-tak atoloian eta 1958an 153. bomba atomikoa leherrarazi zuten Bikini atoloian. Ojo ze, 1964an, Washingtonen Lyndon B. Johnson presidenteak estatu batuetako aparteita legez kanpo utzi zuen. Hain pilpilean dagoen gaia ez da hainbeste urte legez kanpo utzi zutela biltzen aurkako legedia guzti hau. Eta 2008an Kolonbian armadak jake operazioa egin zuen eta 15 bahitu erreskatatu zituzten horien artean Ingrid Betancourt 3 kontratatista estatu batuar eta FARC talde gerrillariaren esku zeuden 11 soldadu. Afinazioa Zorionak zuri, zorionak Bueno, a ver, gaur nor jaio zen. Gaur ez pentsa, Bueno, jaiotza asko ezagunak topatu ditudanik. Bakarra hola, ni bintzait ezaguna intzaitena, igual bazeo demeste batzuk. Segi. Arranka. Margot Robbie jaio zen gaurko egunez, 80ean, aktore
Australiarrak beraz, 30 urte bete ditu gaur. Berez eta beraz, 30 urte zorionak. Zorionak hemendikan. Eta 1576an Nostradamus astrologo, botikari eta sasi iragarlea hiltzen. Bere heriotza ez zuen aurre ikusi, ez? Bueno, eta utzi duzue, Maider Unda borrokalaria. Euskal Kirolak eman duen kirolari honenetakoa. Londonen brontzezko dominia eskuratu zuen arabarrak, gaur ere urteak betetzen ditu. Baina, bueno, gaurko saioan Maria Romero Laspiurrek liburu eta komikietako ilustrazioak eta Sandra Garaio Etxepare sariaren irabazlea ekarriko dizkigu. Horren ondoren atzerrira begira jarriko gara eta Xotil Natke ezagutuko dugu Innsbruckeko unibertsitatetik zuzenean arkitektura kontuetaz. Eta saioa amaitzeko arte eszenikoen tartean Oiana Maritorenak asteburuko planak zerrendatuko dizkigu eta kafe hutsa hartzeko Amaia Elizaran dantzaria gonbidatu du. Tope! Katiluak prest? Uztailak 2 ditu gaur eta osteguna da. Osteguna da! Zuekin, Iñigo Asensio. Kaixo, Arratsaldeon. Arrate Hernández. Arratsaldeon, ostegunoi. Iñigo Etxarri. Arratsaldeon denoi. Zemuzgea! Ez dugu gonbidatu Andoni? Nik nahi Andoni etorri dadia honea, sarrera hau beak iztea. Ja. Bere ahots metaleroaren. Neon pentsatzen. Egin dezakegu- Galdetzen balin badet ze Andoni, zer antzungo dit Etxarrik, baina oraintxe konturatu naiz zein dan jugada. Egin dezakegu datorren denboraldirako gehitu ditzakegun gauzen zerrenda. Andoninen oiua hau izten. Tope. Bai. Andoni no ez, Andoni Andoni hemen. hemen. Andoni hemen. Andoni oioki egin, zuten algaituzu. Andoni. Esan zerbait araba da. Dengo baten ere saiatu ginen, da ez da git. Manifestatu! Ez dut uste. Ja, pena. Pena, baina bueno. Txoan, idatziko diot. Idatzi oso. San Juan darretik, San Juan darrera. Enigmatiko hasi naizen, Bueno, arratsaldeon guztioi eta ongitorri bigarren kafera, hemen hasi garela oiua gora, oia bera, baina hori arratsaldeon eta ongitorri guztioi bagara, 54. Berez 54. beharetzuen saioan, eta bla, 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 baina... 53. Ofizialki 54. da. Ez ba? Ez da dia... Bai, norbaitek gaurko saioa bilatu nahi badu, 54. bilatu behar du. Gezur baten bizikea. Kontxo! Gezur baten Demontre! bizikea. Bueno, baina ez bakarrik kontan. Otzamai gabe bat, baino latzago. Ta urteak egun baino gehiago.
574 hogedut Samina zabaltzan. Maite dut komodin bateri izan liteke, hartzainaken kantu hau, Hola, tranquilamentian, Niri gogorarazten dit, behin dantza emanaldi bat egin nuela, eta dantzatu genuen kantu hau. Okerrez banago, ez da, herrira mugimenduaren hasieran zen, eta bai, ustute kursalen dantzatu genuela Donostian, eta hori gogorarazi dit oraintxe bertan. Beti pentsatu izan dut, bertsio talde bat egitea hartzainak. Animatzen zea? Venga. Vale. Baina, nik akordia jo dezaket, Josu Zabala jotezun bezala. Gitarra, ya está. Ya está, hau. Eta nik dantza, bale? Buah, tope, Ya está. Hartzainak. Ez dakit, Maria Romero Laspirrek zoraita aportatu nahi dun, porque gauza asko dauzka eskaintzeko. Eszenario guztia dauka. Eta ilustratuko Arte dugu. zuzendaria badugu, Claro. eta kasu gauza gehiago. Bueno, Bueno, atxaldeon, Maria, jake hasi garen. Bueno, zuk maite duten bat pentsatu nahi baduzu edo baldin badukazu hortik zehar, ongi etorria maite duten tartera, Ados. Venga, hori da, demoraldi berrirako ere Eh, egiten hasi behar dugun zerbait, ez? Kolaboratzailea hasi da reklamatzen, hemen daudenean, maite duta egitea. Maite duta. Maite duta, ene maite duta. Barkatu, garaiz gabiltza, osea, maite duta ez, Bai, porque Argentina kutsua zukan. Nere maite Ez, duta. baina Hemen maite duta esateko daukan zea bakarra, baimena duena, izango litzake Marcos. Tedin. Hori da. Beste inorkez. Marcos, zuentzuten ari bazara ere kuku bat egin. Manifestatu. Nor hasiko da? Has naiteke? Venga. Ba, gogoratzen astelenean ze maite dut polita egin nuen nire amaren mezuen inguruan. Yeah, gaur beste bat. Ez gaur nire aizpari eta Jon gure taldekide bati. Eta zehazki haiek bidali didaten mezu bati, nire maite dut absolutua, unkitu nahuelako izugarri pila, batean nire aizpak egiten dulan Zabalegin, Goienetxe Fundazioaren Zabalegin, eta bidali didate hemen maskara jantzita dutela, orain entzungo dugun mezua. Kaixo arrate! Muxu bat! Eta superpolita izan da, eta bueno, eskaini nahi diet Jon da gure txolarte, atzegirekin dugun txolarte taldeko kide bat, eta Jon izugarri pila maite dut, baina besteak ere izugarri pila maite ditut, beraz, bueno, gure txolartea ditzen da Lamiak, beraz, Lierniri, Joni eta Lamiak taldeko guztiei nire maite duta, asko maite zaituzte dela, eta oso ondo pasatzen dutela zuekin. Maia goran utzi du Arratek, Bai, nik ez dakit Arratek noiz botako duen Maite dut kutre bat. Ez, maite dut ez bat, edo la malaletxetik indako... Ja, nik ez daukat malaletxerik, Zer ez urtera, Asensio? Nere maite dutan nahi zuen. Marko Estedin, hemen nago! Egitan! Boa, ze ona. Ez que deikari nintzen maite dutarekin. Maite duta. Hori pixkan italiano gertu zaigu ere. Bueno, badute. Bueno, nere maite duta da, gauzak ondo doazkiola esateko deitu idazten izun jende horrentzat. Ze askotan... Berari. Jende humila. Bai, izan ez. Loteria tokatu zait! Ez, baina, bida, damakit bi urte lanean ez dakizen lortzeko eta lortu dut, ez? Eta deitzen izan, bida, onartu naute hemen, edo gertatu zait hau, edo, eta iruditze zait, guai da hola, askotan ez, muz da, bizitza hor dabil, ez? Erdipurdika, askotan, optimismotik begiratu nahi diogu, baina, eta batean, eta juntatu zezkit, azken orduetan, hola, bizpairu mezu, gertuko jenderenak, en plan, bida, eske superpozik nago eta kontatu nahi nizun. Hori da nolabait zurekin gogoratzen direlako ere, Ez da soilik haien poza konpartitu nahi dutela. Da, konpartitu nahi dutela zurekin. Kaso horietako batean bai, laguntzen pixkat, bestean akaso hor, bai, ez dakit. Gainean eontzeala, bai, polita da, norbaitek zerbait ona elkarbanatu nahi, eta zuri idaztea, ez? Zurekin konpartitzen duelako, zurea ere akaso badelako. Esan dizut lehen hasieran galdetu dizut,
Jende humila. Bai, horregatik. Ze badago bapatean, Ja. bai, Loteria nik hau egiten dut, eta nik bestea, bagatzen. eta egia esan, bai, talengo urtean irabazi nuna, eta bestea, eta ez da maitia, norkaldetu izu. Autokritika Markel Olano style. Bai, ez? Autokritika Markel Olano style. Eleno bide bat igo duzu Markel Olano style, ez? Ez. Superpolita. Zein izan da zure urrengo... Bueno, eta gero badaukat maite dut ez bat. Maite dut ez... Kurioso bat ze atzorako nuen, baina atzo estu xamargindua zen eta nuen erabili. Baino, Gastizko ogasun zinegotziak eta alkate orde denak, urtu bai jaunak, bota zuen, egia da, barkamen askatu duela gero, erabalekuz kanpozu den hitzak direla, baina, barkamena onartuta ere, nik uste dut, horrelako esaldi bat botatzen denean, batez ere jakinik publikoki lan bilera virtual batean eta egiten ari zarela, iruditzen zait guztiz lekuz kanpo dagola eta ez dagola hori inolaz justifikatzeko aukerarik. Gurtu bairen hitzak entzungo ditugu. Hay que entender que un poquito me estoy enfadando, es decir, ¿y qué ¿Qué quiere usted que yo le haga? Uy. Una empresa nos debe 1 millón, yo se lo reclamo, ella representa un recurso judicial. No sé, ¿qué quiere usted? ¿Que les mande una cuadrilla de rumanos para que me paguen? Amatxo maitea. Horregatik, esenik, onartzen dut, barkamena, lekuzkanpo tal, horrelako esaldi bat, gure hizkuntzan zoritxarrez, nahi baino txertatuago dago. Bai, baino, tio, eske, ordezkari publiko bat zea. Ordezkaritza publikoaren ekinean, etzara jardunean, etzara lagunekin tabernan ari eta norbaitek konbertsazio hori lapurtu dizu, horrek elukela gehiago justifikatuko, baino, are okerragoa iruditzen zait, hori, eta gurtu bai jaunari izan berri du, banik, erromaniar lagun pilo badauzkat, eta gehiago fio naiz, beraien zintzotasuneaz, bera bezalako politikoetaz, baino. Eta esan nahi nion. Oh, yeah! Esan dut. Hori, zer zan hori? Maite dut ez. Hemen ez dago ironiarik eta ez errez. Hau da, maite dut ez. Gero daukago eskerrik, dala sarkasmotik, ez da? Nik ditut, bi maite dut eta maite dut ez bat. Aukeratu egin behar da bizitza honetan, gainazuk esan zenian hori, bitu. Zer? Nik aukeratu dut, hiruak Asi ginen, hau lausotzen ja, maite dut bat eta maite dut ez bat, ja bana. Bakarra izan behar da. Nahi badu maduzu azpi... Maite dut batek, zer ikusi dauka arraterekin, orduan, erdibanako zea bat da, Eta gero daukat maite dut ez bat, eta maite dut bat. Hori da, eguneko menuan postea jaten ez duzunean bezala. Nahizun ere postea eskatu. Etxarriari da zure maite dut ez bere ganatzen. Utikoet, konpartitua dena amaierarako, bale? Bale, eta 25 arte daukazu, beraz, zuk ikusi. Azkar. Lehenengo maite duta da, irutu zait, zoragarria, Bilbon Vox alderdiak mitin bat eman ondoren, han bildu di... Atzo, han bildu zian, jende talde bat hor bildu zan, eta garbitu zuten kalea euritan dantzan abestia dantzatzen. Eta, han agertu zian, ertzain batzuk... Erratzak eskuan, ez da? Ikusi eta entzun, mesedez. Hor da biltza, ertzainak... Ritmo handoa zerrazakin, Hor da biltza, ertzainak, bertako herritarre garbitzaileei, esanez, pentsatzen esaten nahi diala, bertatik alde egiteko edo, baina zuk ertzain moduan erratza eskuan dakan tipo bati, ze esango jozu euritan dantzatzen ari dan bitartean? Osa, irabazi du, ja, besteak, irabazi du, osa, igual zait uniformez, igual zait porra, arma, ez, osa... Moralki nagusitasun bat dago bestaldean, ez? Irabazi dute, hor, gaina kalea garbitzen ari dira, osea, ze zango jozu? Kalea garbitzen ari dira, dantzatzen, nire galdera da, ze iten zuen hor ertzaintzak. Baina, bueno, hori maite duta. 2 minutu dituzu. 2 minutu ditut. Bate manda ere arrate igual nahikoaz, no? Maite dut eza da, atzo ustetzuk bidali zenula Asensio taldera, bidali zen un bideo bat, eta esan nuen, hau ez da posible. Osea, eren egun Gasteizen, eta gaur, hau nun da, galdetu nizun, eta esan zenean, hau da Irunen. San Martzialetan. San Martzialetan. A ber, ez dakit, nik beinta berriz diot, nik ez dakit ezer. Bueno, ikusiko dugu talde... Bideoan ikusten dira. Kale nagusia izango den hori. 10 pertsona kalean, distantzia... Pegatuta. Bataz besteko distantzia dia 5 zentimetro. Bai. Eta, orduan, galdetzen dut... Iazko, abuztuko, irudiak, ez dakit nungo
ez dakit, edozein herritako irudiak izan daitezke. Bai. Eta, bueno, Edo iazko San Martzialetakoak. zaizkit bate gustatu, ordu nire galdera da, ea ze pasatzen den beste behin olako herritarren burutatik. Eta azkenekoa da, arraterekin goizean egin degula bideo bat. Bilagaitazue sare sozialetan. Bai, kontutan hartu gabe, aurtengo urtea, 2020a, urte bisiestoa edo dala. Pentsatzen genuen beste urte baten ginela. Bisurtea. Ez dakit ze urtetan ginela pentsatzen genuen. Eta beste urte bat izango balitz, eta ez 2020a, ez bisiestoa, ez bisurtea. Oia, asmatu indezu? Ez bisurtea. Hola esaten da? Bai. Bisurtea ez den beste urte bat izango balitz. Utzi txistea, gorde txistea. Bai, itxili monez, barkatu. Gaur, eguardiko 12an, izango litzake urtearen erdia. Hola, meridianoa edo Ekuadora. Hau da, 182 egun daude gaurtik urtarriaren batera, eta 182 egun daude gaurtik abenduaren 31era. Bai, eta marabila. Eguardiko 12an, izango litzake urtearen erdia. Orduan, guk ospatu nahi genuen urterdion. Urterdiona. Bai. Zer gertatu da? Bisurtea dela. Eta gut pixka tontuak ere bageala. Eta bisurtea izan zen. Egun kafea. Atzo gaueko 12an izan zen bisurtea. Baina, bueno, guk gaur 12an... Bisurtea ez. Bisurtearen erdigunea, ez? Urterdia, barkatu. Eta hori, guk bideoa eta dena indegu, baina zen majuak, Zen majuak edan, Rectifikazioa Marki Lolano style. Hori da. Egin dugu hori da, Hori kontzeptu autokritika. gisa, Hemendik aurrera kontzeptu gisa. Bigarren kafea bezala. Bueno, 4:26 minutu. Bueno, baina hor bideoak kenduta 25. Bai, oso ondo, etxarri, venga, oso ondo. Sintetizatzen ikasten aizean. Sinteak gustatzen zaizkit. Caravan Palace kantunekin, Comics izeneko kantuarekin, bagoaz artea diseinua eta teknologiaren tartera. Maria Romero Laspirza daukagu. Maria, ez dakit, Arratsaldeon ez dakit zuke maite dut batekin hasi nahi duzun zure tartea edo... Bai, bueno, ja pentsotan ekan. Bitu zen. Eman dizut denbora, Bai. Bai, sobran. Pentsatzen jo nahi. Bueno, nire maite duta da sensazio bat. Udan, ondartzara goia zenian eta bainauta gero zikatzeko sentsazio hori. Hori da nire maite duta. Baina beroa egiten duenean. Bai, bueno, bai, berua edo... Bueno, hotza egiten duenean ere, toaiarekin babesten zeanean, eta nabitzen dezunean... Gustatzen zaizu, zemenik gustatu dela, bi pertsona mota munduan. Gustatzen zaienak, bikoteak, lagunak, eurekin dagoenak, toaia batekin uretatik ateratzeakoan biltzea, hola, como oso keinu polita da, edo ez, enazazio ikutu utziazu toaian nahi. Zuek zean letantza dut. Edo erdibidean nun bait. Lehenengoan. Gustatzen zaizu. Zuen plan, ni naiz botatzen nahiena guztita, toaiara. Ez jata gustatzen zekatzia. Da, en plan, zekatzia. Beraz. Horregatik eskatu dut, beroa galdetu dut, beroa egitea edo ez. Importante iruditzen zaidalako kasu hortan, beroa egiten badu, eta hori da, lehortzeko sentsazio hori, superona da, baina hori, beroa egiten badu, ze bestela, fresko sentsazioa nik ez dut maite. Ez, zure maite dut da. Ez, askotan bebai, ura hotza dagoenean, eta kanpora ateratzen zarenean, eta ez dagoenean hainbeste bero itzen bebai, berua sentitzen dozu. Zer en plan kontraste hori. Baina hori da, beste saio baten azaldu genuen grasa marroia eta grasa txuria badaudela bi pertsona mota baitare hor. Eta bar. Nik beti esaten duen narrastia naizela, beraz. Ez, hotza ez. Bueno. Ni bebai, ni nahiago dut berua. Askoz begeio. Eskerrik asko, Maria, zure maite dutagatik. Eta gaur aurreratu dugu sarreran ilustrazioa hitz egingo dugu, zehazki liburu eta komikietako ilustrazioa, mundu zabala delako, ez? Ilustrazioarena. Normalean liburu ilustratuak esan eta aurrak datozkigu burura, egia da gehiago egiten direla agian adin txikikoi zuzendutako lanak, liburu ilustratuak, albumak eta bar, baina badaude helduentzat ere, ez? Geroz eta gehiago, edo ez dakit, geroxago hitz egingo dugu hartaz, asgaitezen aurrekin, izan ere,
ilustrazioa izan daiteke irakurketa errazerako edo zuzenean historiaren hildoa jarraitzeko lagungarri, ez? Edo tresna importante bat. Bai, hori da, nik uste dut, ilustrazioa azkenean historiatikan, hasieratik dagoen zerbait da historia kontatzeko, ez? Lehen jendeak ezekian irakurtzen, orduan historia kontatzen ziren irudien bitartez. Eta, erlijioek hori egin dute urteetan, zehar. Orduan, umeen liburuak ilustratuta egotea da tipikuena eta azkenean, beraientzako irakurtzen ikasteko eta historiako beto ulertzeko, ez? Askotan beharrezkoa da edo eta ez da, hori. Eta azkenean, umeen liburuak dana daudela ilustratuta, baina gero eta gehiago, nagusieri edo, gura dineko jendeari, gero eta gehiago gurtzen jako liburuak ilustratuta egotea, ez? Eta garrantzi asko hasi da ematen, ilustrazioak ere, politxak izatea, artearen parte izatea, ez? Askotan lehen bat zegoen, ez dakitzuek bazen eukaten, iritzi hori edo, ez? Liburu bat hartu eta, marrazkiak edo ilustrazioak ditu, beste maila bajuagokoa da, bezala, ez? Alderantziz. Segun irakurtzaletasunaren seinaletan zaude. Nik badituen laguna esan, ez dauzka marrazkiak eta ezer. Planketoston, bi aldeak, ez? Baina, esaten zen ere, marrazkia bat zeukan, zen pixkat maila bajuagoko zerbait, ez? Bai, errezago irakurtzeko, orokorrean, errezagoa zana, gero, egin izan dira, ez? Obra oso potenten bersioak, gero, ilustrazio batzukin eta pixkat, baina bai, ados nagoela, pixka pasatzezan, bai. Bai, nera bezaroan eta holan, ez? Hartzen zen unian liburu bat, eta ez dekanian irudirik niretako zen, en plan, zelako gogorra. Baina, nik uste dut liburu hoien ilustrazioak ez ziren hain garrantzitsuak ilustrazioa baizik, eta ziren laguntza bat moduan, ez? Eta gaur egun, gero eta liburu gehiago, beraien importantzia da ilustrazioa, historioa baino gehiago, igual, batzutan. Liburu, pixka lotuta dago, ez? Baina askotan ilustrazioa dira dakate presentzia gehiago. Eta, poliki-poliki, artista asko hasi dira liburuak sortzen. Adibidez, Euskal Herri mailan holan famatuenetarikoa Elena Odriozola izan alda. Nazioartean ere ezaguna da. Bai, eta, berak txikitako liburuak ilustratzen ditu, baina nagusiendako liburuak ere. Eta saltzen ditu beran laminak, eta ez dakit ezagutzen dozuen, baina... Nik entzun da baina ez da orain bere referentziarik ere buruan. Elena Odriozola, seguru, bere ilustrazioak ikusi eta identifikatzen dituzula. Bai, nahiko berezgarria dira bera marrazkiak. Eta holan token naif batekin, ez? Beti. Politxa dira. Gero, adibidez, gero eta gehiago ilustratzaileak, artista ilustratzaileak hasi dira liburuak sortzen. Adibidez, Maria Herreros, ez dakit ezagutzen dozuten, Valentziako ilustratzaile bada. Berak, egiten zituen marrazkiak eta itxen ditu asko famatuen karikatura moduan. Ez dira karikatura, dira ilustrazioa, baina dakate itxura karikaturesko bat. Eta ez izan gero eta gehiago sortzen olakoak, eta inzeban liburu bat oindela gutxi, Marilyn Monroe biografiaren historia kontatzen. Hortan beste pertsonaia asko agertzen dira, ez? Baina eta gero beste Maximon Huertarekin ere liburu bat egin dau, eta poliki-poliki badoia... Maximon Huerta ministro izan zena, ez? Espainiako ministroik... Zimerena. Rirrau. Iezkorrena. Bai, izan zen, tita. Bai, eta, gero beste adibide da Paula Bonet, hau ezagutuko duzue. Beran, ilustrazioa dira tintazkoak, tintakin eta urtsuak, ez? Epizkat marrazkia eta pinturaren tarteko zen. Oleoa ere ez du asko erabiltzen. Bai, gehien bat, nik uste diela, akuarelak eta tintak, ez? Igual batzutan sartuko dago oleoa bai, eta adibidez, berak inzeban, bera mutiakin, New Raymoneko abeslariarekin liburu bat egin dabe. Kema la memoria ditzen dena, oso guai dagoena, eta gainera marrazkia dia pasada bat. Quema la memoria. Ez quema la memoria, ez? Quema la memoria. Memoriak erre egiten du. Itz jokoa izango da. Edo ze memoria txarra, bi gauz itz joko izango da. Bai. Eta, famatuak ilustratzean nahiko modan ipininetan, eta badau beste ilustratzaile bat, Maria Gese deitzen dena,
ez dakit ezagutzen duzuen, bai, Bai. nahiko famatua nazio mailan. Eta berakin zeban, Bowiren liburu bat ilustratuta bai, nik, etxian dakatena eta gomendatzen dutena, dela superpolitxa. Egon zen bastante boladan, ez? Bogan liburu hori. Bai, Bowirena. justo, bai ondela gutxi hil zan Bowie, ondeokan mantentzen da bizkatez, hori, ez dakit. Eta, bai, eta gero da liburu bat niretako dela superpolitxa, marrazkiagia pasada bat, eta zelan kontatzen dauen Bowiren biografia guztia da super interesgarria. Ez dakit. Motza, baina, etxian eukitzeko zerbait politxa, ez? Eta gero, bai holan, estatu mailan, Euskal Herri mailan, dau beste bat deitzen dena, Maite Asiain, hau nafarra da, eta bera bebain, da nahiko famatua nazio mailan, eta egin zeba noin dela gutxi, liburu bat ditzen dena El Secreto, eta, bebai, oso marrazkia bebai oso politxa dira, eta beran ilustrazioak dira pasada bat. Eta hemen hori esan duguna, ez? Asko dira, helduei zuzendutako hauek, lana. Hori da. Gero ere bai, askotan beti etiketekin, eta beti du joera, ez? Aurrentzat, ez? Helduentzat, gero etorriko den Oiana Maritorenarekin ere askotan komentatu dugu hau, ez? Antzerkia, aurrentzat, helduentzat, segun, aurrek ulertuko dute modu batera, eta helduek bestera. Hori da, bai, eta liburu askok, dakaten umientzako, umientzako, baina nagusientzako bai interesgarria dira. Eta marrazki bizidunekin berdina pasatzen da, ez? Askotan, ia nagusieri batzutan gehiago gustatzen jake marrazki bizidunak umieri baino. Ikuste dituzunean 10 urte beranduago esaten duzu, aiba, nik ez nituen horrela ikusten. Bai, desberdin ikusten dira. Eta gero, nahi zenitu nahi patu ere bai, komikia. Bai, liburu ilustratu barruan, bai, komikiagia, pixua handia dakate. Holan, azkenengo boladan irakurritako bi komiki, dia bat da Persepolis, oso famatua dana, ilustrazioak dana dira txuri beltzean, baina, kontatzen dauen historia, da Afganistaneko pertsonai baten beran historia kontatzen du, eta, nik uste dut, guai da hola, bai, jarraitzia marrazkiekin historio guztia komikiaren bidez. Horrez irakurtzen den zerbait da. Komikia kontsideratzen da ilustrazioan estilo bat? Ez dakit, exactamente, bai, izan dela, Pentsatzen, porque, badaude komikia eredu hartuta bestelako diseinu, bestelako esparruetan eginako diseinuak ez, kaletako grafiti giroan ere komiki erabiltzen da, edo kamisetetan estampazioak egiteko, edo ez, komikia bera. Bai, adibidez. Tolosan ez dago komiki egilerik. Komiki egilerik. Seguro gongo dela. Egia da, gero, lotzen ditugula agian komikiak manga estiloarekin, eta bar, eta agian hor sartzen gerala edo lotzen dugula nahi gabe, ez? Baina komikia bera da kontatzeko modu bat, ez egiteko modu bat. Hori da, bai, eta barruan, legonaldia batzuk mangaruntz jungo dian zenak, eta beste batzu diazenak ilustratzaileagoak. Edo, beste motata bateko marrazkiak egiten dituztenak, ez? Azkenean nik ez uste dut gainera hau evoluzio batean doa, eta gero eta dibertsidade gehiago dau, ez komiki barruan, bai. Eta bai, artista asko bai, influenzatzen dira komikiaren estilo horretan, beraien lanak sortzeko. Adibidez, Mabel Esteban, ez dakit ezagutzen duzu, Mabel Esteban, da ilustratzaile bat, eta beran estiloa da oso komiki estilo antzerakoa. Berak ez ditu komikiak egiten, egiten ditu ilustrazioak, baina beran ilustrazioa dakate komikiaren irudien kutsu hori. Eta adibidez, Raiza Alabaren lana, aurrekoan etxetikan esan zestazuten, altzian dakasun marrazki hori zuria da, koloretsu batak. Hori da, Raiza Alaba marrazki bat. Eta Raiza Alabak bai daka kutsu bat komikiaren estiloarena. Eta Instagramen eta horrela kontu pila daude, ez? Horrelako estiloa jarraitzen dutenak, ez? Ilustrazioak dira, baina komiki estiloan. Hori da. Hainbat bineta egiten dituzte. Bai, adibidez, Flavita Banana, ez dakit ezagutzen duzun bai, itzen ditula binetak. Bado, nik gaina bere diseinuak ineinako kamiseta bat. Maite dut bat eskaini diogu, Flavitari. Bai? Ezagutzen dute, Flavita. Bai? Bai, Bartzelona. Nik behin elkarrizketatu nuen. Bai, izan zen...
Bai, Superarro, ni Flavita Banana elkarrizketatu, bai, nik ezagutzen ebanian Bartzelonan ondiokan esan hain famatua, eta ontzen hemen Euskal Herrian mundu guztiak ezagutzen dio. Bera orain Euskal Herrian bizi da? Edo ez? Bartzelonan bizi da? Nik uste dut ondiokan bizi dela. Bai, esan nuke. Baina beran tirak edo komikiak edo India superfamatua. Azken urte hauetan. Merezi dute, bai. Bai. Bueno, eta bukatzeko, ekarri dizkiguzu, gomendioak ja aurretik zureak dira agian, ez? Pertsonalagoak, orain, liburu den gomendioak. Bai, iruditzen zitaidan bai interesgarria, beraien ikuspuntua ematia. Azkenean, nik kontau aloz, niri segurtatzen jatan, baina beraiek egongo dira, eguneroko heltzen jake nobedadiak. Orduan azkenean, guai dau, udarako, beraien gomendioak aurkeztia, ez? Hartu kuadernoa, apuntatu, Apuntatu, bai. Tobako deiz, Donostiako liburu dendak, ontxe gainera aldatu bia dela tabakaleran zegoan, eta ontsen Gorrosen zabalduko dute bia aste barru dena. Bai, pas horretan da. Non Gorrosen? Gorrosen, justo Trueba zinearen parean. Horre Robin Banana edo egontzan. Egon zen. Hor dago orain Nikkei. Nikkei, bai. Janari Nikkeiaren jatetxe bat, bai. Bai, hor onduan. Puntasal, hori da. Hori da. Janari Nikkeia egiten duen jatetxe da, baina Puntasal izan da. Hori da, Puntasalen onduan zabalduko da liburu denda berria. Zaki Grosek berreskuratuko duelako liburu denda moderno bat, duela urte batzuk galdu zuen, Grosen zegoen Garoa itxi zutela. Zabaleta kalean. Hori da. Bai, eta ontsen... Liburuak Grosera bueltan. Bai. Gainera, liburu interesgarriak. Eta bai, Inesek, Tobakoko Inesek, beran gomendioa izan dira, Zer Amado, dala, liburu bat gilo nagusientzako enfokatuta, eta Arraroa. Arraroa da umientzako gehiago, baina, bebai izan alala... bai umientzako eta bai nagusientzako. Zerramado bebai daka komikiaren kutsu pixka bat. Gero, bebai antiliburu dendakin egon nahi berbaitzen, antiliburu denda Bilbon dago, Bilboko San Francisco hauzoan. Bai, eta, berak bimo komendio mandezta, lehenengoa da irudikleak liburua, ilustrazioa Bizkaian batzen dagoen liburua dana. Liburu hau da justo rekopilazio bat Bizkaian egon dia zen ilustratzaien irudiekin. 1975 gaur egunera arte. Eta beraien idazleak eta izan dira pixkate ilustrazioa inpultzatzen dutena Bizkaiako diputaziotik eta lan. Eta oso interesgarria da, azkenean ikusten da evoluzioa eta gaur eguneko artistak zeintzu dira, ze dauden itxen, bai karteleria, bai liburuak, bai diskak, eta pixka danetik. Hori esan duzu, izena? Irudigileak. Irudigileak. Bai, eta berak beste aholkua izan da Joemata eta Polasak. Dala liburu bat irudiak poemak ilustratzen dira irudiekin, bebai umientzako pixka. Horregatik horre hitz jokoari nintzen pentsatzen. Bai, Joematak eta Polasak. Hori da. Joematak eta Polasak. Eta bai, da umientzako pixkaten fokatuta, baina bai izan dan lara bebai nagusientzat. Eta gero bebai egon nahi, azkenik Txundara eta Iruñako liburu dendarekin bebai berbaitzen, eta, beran aholkuak izan dira Arima Galdua eta Migrantes liburua. Oso ondo, espero dugu, apunteak hartuko zenituztela, bestela hor saioa grabatuta gelditzen da. Ez ditugu hartu hemen daukagulako. Hori da. Privilegiatu batzu garelako, baina. Baina bestela hori grabatuta gelditzen da, eta joan zaitezte, Maria Romero Laspiurren, eta liburu den gomendioen bila. Seguro, meretzi duelako. Bai, hori da, ondartzan liburu ilustratuak. Ondartzan irakurtzeko liburu perfektua. Oso ondo. Jarraian album ilustratuen munduan murgildu berri den sortzaile batekin hitz egiteko aukera izango dugu. Sandra Garaioa kotera prest dugu. Arratsaldeon, Sandra. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Gu ondo zu? Oso ondo. Zer baino lehen zorionak, Aipatuko dugu edo gogoratuko dugu Lorerik Gorriena izeneko album ilustratuarekin,
irabazi du Sandrak aurtengo Etxepare saria. Etxepare sarian 35 laun aurkeztu dira, inoizko ediziorik emankorrena izan da, eta zuen lana garaile. Beraz, bueno, zorionak, ezakit bikoitza, baina, bueno, pozik. Bai, oso pozik. Ez genuen espero egia esan, baino begira, golatea da. Konta iguzu ze kontatzen duen lorerik gorriena lanak. Gure album ilustratua oinarritzat hartzen du Txanogorritxuren alabaren historiaren jarraipena da. Eta gurasoen arazoen oinordetza alabengan. Horretaz dijoa ipuina. Motxila hori. Eta pixka bat beldurraren kontua, ahalduntzea, gai horiek lantzen ditu. Epaimaiak nabarmendu du besteak beste honakoa. Testua sotil eta argi idatzita dago, zentzu guztietan neurritxu. Eta bikain uztartuta daude ilustrazio gorribeltzekin. Protagonistak eta haien neurriak, naturaren presentzia delikatua, dena simbolismo eta sugerentzia handiz adierazita. Wow. Wow. Bueno, joan gaitezke, ezakite, puntuz puntu, ilustrazioak gorribeltzak. Zeba beltzak. Hasieratik argi ikusi genuen ez zuela kolorerik eduki behar. Ze azkenean historia da oso gordina, ez? Eta nahi genuen hori ere irudietan adierazi. Eta ikusten genuen txuri-beltzaren erabilera azkenean bazeukala puntu ilun edo goibel hori, ez? Eta horregatik batez ere, baino egia da ez dela txuri-beltz hutsa. Daka urdinera tonu bat bezala. Orduan horrek ematen dio atmosfera melankoliko edo berezia. Eta gorriaren erabilera azkenean Txanogorritxuren historiatik hasita kolore hori egon behar zuen barruan. Eta gero ere izenburua azkenan lorerik gorriena protagonistak lorearen bila jun behar du alduntzeko. Orduan irudi guztietan gorriarekin jolasten da nolabaiteko lotura eukitzeko historio osoan zehar. Gogo handiz, ez? Noiz aterako da liburua? Oraindik ez digute data zehatz bat esan, baino iraila urrira aldera. Hori da, 2020ean. Bai. Beraz, hori da, ja. Gero, nabarmendu dute simbolismo eta sugerentzia handiz adierazi duzuela mezua, ilustrazioi erreparatuta, importantea da liburu hauetan ustea puntu bat abstraktua bezala, ez sugerentziarako, ez dena oso zehatz marraztea. Bai, azkenean nire iritziz behintzat, egia da gero ilustratzaile bakoitzak lan egiteko modu ezberdina duela, baina nire kasuan asko gustatzen zen metaforarekin eta simbolismoarekin jolastea. Eta gauzak erdi ikusten utzi, ez? Pixka bat ere irakurleak bere lana egin dezan, eta gero bakoitzak ere bere ikuspuntua eukiko du. Denok ez dugu berdin ikusiko edo irakurriko. Lehen esan dezu, ez? Igual umeak, modu batez interpretatuko dute, helduek beste modu batera. Azkenean badaude irakurketa asko. Bai, eta pertsona bakoitza sentitzen da modu batian, ez? Eta hori da, hain zuzen. Esan dugu, mundu hau, narrazioaren mundua berria dela zuretzat, nolakoa izan da sarrera, nolatan sartu zara, badakigu bikoteka topaketan parte hartu duzula, zer du mundu honek, ez dakite zuretzat lehen ez ezaguna zena?
ez da ez ezaguna izan, nik ilustrazioa ikasi dut eta bertan asko landu dugu, baina egia da orain hasi naizela pixka bat gehiago serio hartzen. Zaila da, ez da erresa, azkenean gauza asko hartu behar dira kontuan eta ez da irudi bat sortzea, azkenean kontekstua atzeko lan pila dago. Eta bueno, zerrek deitu nau, ez dakit liburua gustatzen zaizkidala eta azkenean hori egitea, ez? Hori nahi dudala egin. Lorerik gorriena nola egin duzue? Bikotekara aurkeztu ginean bakoitza bere aldetik. Eta bertan elkartu gintuzten. Ni nintzen ilustratzailea eta Itziar aurkeztu zen idazlea bezala. Berak bere aurkezlanean ideia bat aurkeztu zuen, testu bat, eta beraiek elkartu gintuzten. Neri hasierako testu hori ez zidan asko deitzen, eta orduan berak beste proposamen bat eman zidan. Eta horrekin aurrera hasi ginen, Iruñan elkartu ginen astebete, eta hasi ginen storyboarda lantzen. Orduan gero etxera bueltatu ginen ja lan horrekin. Eta konfinamenduak lagundu indu dan aurrera atatzeko eta denbora gehiago eukitzeko proiektu oso bat ateratzeko. Bueno, ondo landuko zenuten, ondo mimatuko zenuten lana, ze Etxepare saria zuen eskuratu duzu, Eta esan dugu, 2020ko urte honetako udazkenean argitaratuko duela Pamiela argitaletxeak. Beraz, agurtu behar zaituztegu, Maria eta Sandra, eskerrik asko, zorterik onena biei, Maria ere agurtu behar dugu. Uda honona pasa. Bai, daneri berdin. Eta eskarka da, bana, mila esker, bigarren kafea gurekin hartzeagatik. Eskerrik asko. Bueno. Agur. Agur, mila esker. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Guztiak ezinezkoa dirudi, egiten duzun arte. Pausu berri bat emateko garaia da. Herri justuagoa eraikitzeko, persona guztientzako herria. Maialen Iriarte, zure lehendakaria. Merezi duzun herria posible egiteko prest. Euskal Herria bildu. Eta bagoaz aurrera eta segituan atzerrirako giroan Europar erdialdeko edo latitudeetara, baina lehenago Aftermath izeneko kantonekin egingo dugu bidetxoa. Innsbruck eta Zaldibi artean ibiltzen da gure ondorengo gonbidatua. Aurreko astean Bienan izan baginen, aste hontan Austriako beste hiri batekin egingo dugu konexioa. Innsbruckekin hain zuzen. Arkitektura ikasketak burututa, bertako unibertsitatean dago, Xotil Natke ikertzaile lanetan dabilena. Arkitekturaren diseinu eta sorkuntza departamentuan. Bueno, pixkat ezagutzen ez zaitu nantzat, esango dugu Zaldibitarra zehala, baina nola bukatzen du Zaldibitar batek Innsbruckeko unibertsitatean? Bueno, kaixo. Kaixo, Xotil, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Ez da bide erreza, eta gaina ez da bide zuzen bat, nik uste aitzakitako bat aita eta mangan izango dela, aita alemana dudala, eta mata jakin bere garaian askotan etortzen ginen zonalde honetara, eta aukera egontzanean arkitektura hemen ikasteko, ezin esan. Arrazoi askorekatik, baina, hori izango litzeke berez zonalde hau ezautzaren arrazoia. Alemana ordurako bazen eukan.
Bai, ez da zerbait, ez dakit, arro ezin gara sentitu oparituta dazkaun gauzengatik, ez da? Eta, aita alemana dakau, eta txiki-txikitatik, Zaldibin hasiak, euskara txikitatik, Zaldibin, eta eskolan, eta aitarekin alemana, amarekin eta monarekin gazteleraz, beraz, 3 hizkuntzatan hasi ginen, bai. Bueno, lehen esan dugu arkitekturako ikasketak ja bukatuta zenitula, baina nahi lehen aipatu diazu, tesia Zaldibin burutu zenula eta Donostiko Groseko gaztetxea Kortxonearen desalojo garaian garatu zenula. Nola eragin zuen guzti horrek zugan edo zuk arkitektura ulertzeko zenun moduan? Bueno, nik uste, hasieran nik aurretikan zurgintza ikasketak initun Munitzen, batxiergoa Euskal Herrian amaitu ondoren, eta deno bezala, arkitektura esparru tekniko bat bezala ulertzen nun. Pixkanan urteak igar ondoren, ikusten joan itzen arkitekturak beste esparru eremu o mundu interesgarriago batzuk ere izan zitezkela. Eta, ni betidanik egon izan du naiz gizarte mugimendu ezberdinetan murgilduta, horietako bat, Groseko Gazte Asanblada izan zena zen, eta, 2010 urtean Kortxoenea okupatu zen, eta hortikan pixkanan hasi nintzen baita nire kabuz arkitektura eta espazioaren arteko hausnarketa egiten, espazio okupatuen arteko hausnarketa. Eta, hor nola jende ezberdina ibiltzen den, eta filosofo asko eta era guztitako pentsaera ditun jende asko ibiltzen zen, ikusten nuen, bazula garrantzia espazio okupatuk, espazio burujabetzaren inguruan hausnarketa itea, eta gainera, nire tesia hasi zen 2005ko uztailean, pixkat, eta hortikan hilabete gutxitara Kortxonea ustu zuten, ni gaina barruan egoen kasu horretan, eta hortikan eraitsi ere bai, ez? Eta horrek bai eman zidan, justu karrera mailako tesina izateko, hausnarketa prozesu berezi bat, pixkat bultzada bat eman ziten, eta gero izan zen, lotura batzuk egitea, Donostiko arkitektura eskolarekin batera lotura bat egin gendun, eta Zaldibik, gaur oraindik ere, bertan duen fabrika huts baten inguruko hausnarketa hartuta, pixkat dena saretu, eta hortik atera zen proiektu nahiko bitxi eta polit bat, ikasle asko murgildu ziren, Zaldibiko gazte taldea murgildu zen, Zaldibiko udala, udalbiltza, bi arkitektura fakultate ezberdin, eta nik uste horrek baita ere bideratu zula, gauza ezberdinak gero, etorkizunan etorri zidanak. Komentatu duzu, arkitektura aske edo subirano bat defendatzen dezula, azaldi guzu mesedez, hemen komentatu dugu lehen, eta ez dugu oso garbi, ez dugu oso argi ikusi zer da noi. Nik ere agian ez, Nik ere agian ez dakat oso argi. Nik uste ikertzaia izan da behartuta naulago garela, batzutan terminologia batzuk hartzera, ez ohikoa diena pixkat interesgarriagoa dela, ez dakit, pixkat goraka begira autoalizateo kaletik ibiltzen gehanen. Azken finean ikusten beste arlo guztietan bezala da, subiranotasuna, edo askea, komila artean esan barrago beti, baina badu beti, seguraski elikadura izan daiteken bezala, o beste esparru askotan den bezala. Tamalez, eta gaur egun nik uste azken hilabetetan asko entzun dugula, arkitekturak ze sortzen duen, eta nolako etxe bizitza ditugun, nolako espazio publikoa ditugun, nolako landa eremua edo hiri eremuak, auzoa ditugun. Eta hor bista pixkat historiko batekin nabaritzen da, batzuen eskuetan egon daitekela arkitektura ere, eta espazio antolaketa oroar. Eta beraz, justu espazio antolaketa, ikusten nabaritzen dugunen espazioan zenba gauz gertatzen diren, izan daitezkeela gizarte mugimenduak, izan daitezkeela bizitzeko erak, gure artean erlazionatzeko erak, eta bar. Orduan, arkitektura espazio horiek diseinatzeko den, mundua, o lanbidea, o ogibidea batzuentzat, o den zientzia hau, oso garrantzitsua ikusten da, alden eran askea izatea, zei bestela, bodere batzuen menpe diseinatzen dugunean espazio hauek, gian espazio horietan ondoren sortuko dien gauzak ere oso menpeko bihurtzen dialako. Horregatikan, subiranotasuna hau da, askatzeko hegemonia batetikan eta hausnarketa kritiko batetikan beste arkitektura posible bat sortzearen aldekoa naiz ni, eta
Beste asko, Beste asko, naiz bakarra mundu honetan. Xotil, horre, askapen horretarako bidean batzutan ez eraikitze horretan ere, bada askatasunetik, ez? Askotan ikusten dugu, batez ere, arkitektonikoki nahiko konplejoak diren alde zaharretan edo desente eraiketako lekuetan, orube huts bat geratzen denean, ez? Etxe batek behar du berreraiketa bat, eta bapatean, ustasun horrek, orube huts horrek, eraldatzen ditu kaleak, eraldatzen du tokia. Eta beste bizigarritasun bat, beste, askotan esaten da arkitektura gizakiaren mesedetan edo herritarren mesedetan egiten oten den, ze zaila den hori, ez? Subiranotasuna ere hori bada, ez? Espazio hori berreraiki beharrez izatea edo, ez? Dudik gabe. Hemen oteizak esango duke, zerbait ustutzean espazio hutsa sortu dela, ez? Hori eraiki dela, ez? Hori ere badago, baina duda gabe. Dinamika batean sartu gea, eraikitzearen beharraren dinamikan geratu gea, eta zerbait kentzen denean nabaritzen dugu, zerbait kentzeak ere, bere balora ekarri ezakela, edo ez eraikitzeak askatasuna uzten dula, zerbait sortzeko agian ez arkitektoz, hirigintzan ibiltzen den, edo inork ez zinduna aurrikusi, ez? Baina badago nik uste, beti behar bat eraikitzarena, bai arkitektura eskoletan, bai eraikuntzaren mundu badakigu zen botere dakan mundu horrek, baina nik uste tamalez baita gizartean ere, ez? Hau da, gizartearen badago zati oso handi bat beharrezkoa ikusten duna, hirian bertan, obra ezberdinak egotea, aurrera doalaren sentsazioki alizateko. Ez balin bazkau kaleak itxita, ez balin badaudu, ez dakize fatxada berrera egitzen, ez dakize, jendeak usten du aurrera pausurik ez dela egiten, ez? Eta gaur egun da, gaun veloziadea, 4 urtetan, beti hauteskundea direnera hortan, oso behartu da ikusten dian ikustet udalak eta zerbait eraikitzen berritzen, jendeak sentitzeko aurrera pausoak egiten. Euskal Herria hortako adibide nahiko adierazgarri izan daiteke, ez? Segurazki mendikan 15 urtetara, 20 urtetara, Europako bidegorririk hoberena izango dugu, eraikitze horren alde. Esan nahi duen HT-ak egiten zuen. Eta beraz, dudik, nik uste zati batzuko bidegorri bezala ibiltzeko segurazki balioko lukete. Baina dudek izan, eta hori ere, hausna... Nola? Bai, lasai, segi, Xotil, badirudi atzerapenarekin ari garala eta gure mezuak berandu irizen zaizkizu. Beraz, bidegorri hori ikusiko dugula, akaso berandu baino lehen, bai. Nik galdetu nahi diot, arrateri lehen komentatzen nahitu gara arkitekturaren pedagogia edo pedagogiaren... Arkitektura pedagogikoa. Hori. Badu zer ikusia orain komentatzen ari zarenarekin, Xotil, zuk argituko diguzu, baina hori, arkitekturara pedagogikoa. A ber, hor konduzibilio garra da, ze ordenean jartzen dian bitz, pedagogiaren arkitektura edo arkitekturaren pedagogia. Nik segurazki gehiago esan izango arkitekturaren pedagogiaren inguruan. Zedik, azken finean fakultate batean nabil lanean, eta asko ikusten dut hemen, nola erakusten den, zer adibide erabiltzen diren. Baita ere, dago hortxe erronka, arkitekturak pedagogian duen zerikusia edo erlazioa, baina hor egia esan dian mundu batzuk gaur egun, bai pedagogia aldetikan, irakaskuntza aldetikan, maila guztietan, gero txikita haurtzarotikan, fakultatera egoten garenon arte, nola antolatu espazio hauek irakaskuntza zuzen bat, hori ere aske bat egin alizateko, experimental bat egin alizateko, eta nik uste, hemen oso politia izaten dela irakasle ezberdina juntatzen direnean, eta azkenik, gu arkitektura fakultatean adibide bat bezala, nola diren irakasteko gaitasunak edo espazioak. Gure kasuan, arkitektura eskola bat, azken finean sorkuntza eskola batenez, bada oso garrantzitsua espazioak nola antolatzen diren eta nola kudeatzen ditugun, bertan sorkuntza hauek aurrera eraman alizateko.
tamalez, sorkuntza prozesu hauek iristen dira, pixkat berandu esango nuke, batxirgo amaitu ondoren fakultatetan. Segurazki politia izango litzeke olako pedagogia arloak edo arkitektura pedagogiarekin dakan zerikusia edo espazioekin dakan zerikusia askoz lehenagoia sartzea, umeek txiki-txikitatikan agian sorkuntza prozesu ezberdinak izan daitezkeak barneratu izateko txiki-txikitatikan. Baina hor bada zientzi propio bat, saiatzen diana bi ikerketa horiek irakaskuntzana, pedagogiana eta arkitekturana eta espazio lanketarena uztartzeko. Informazio... Saioa bukatu eta uste analisia behar degula lasai hemen. Bai. Bueno, nik galdera bat inbar dizut, zure argazkitan kuskusiatu dugu eta ikusi dugu Architectures Needs Punk. Nola, Txarri? Ez dakit, zuko beto esaten duzu. Arkitekturak punka behar dula dion txaketa batekin ikusita ditugu. Eta orduan, nire galdera da, nola uztartu punka arkitekturarekin? Nik uste Inigo zu musikan pixkat ibitze zehala, iruditzen zaite, ez dakit. Bait uste tokatu zaitela ikustea instrumentu batekin dantzan. Hoi ba. Hoi berez izatza pixkat, segurazki baita kortxoeneako garai hortatikan eta tesiaren inguruko garai hortan konturatu nintzalako molde oso zurrunak zeudela, Eta nien naiz musikan inundik inorare aditua, baina, bere garaian ere, nik ere bere ponek, pixkat hautsi zula, garai hortan musikak behartze zituen, zeuzkan rol berezi batzuk, ez? Eta horri da, azken finean, oiua, honik txalekoan dakatena jarrita idatzita, punka behar du, gehien bat esanez, haustura bat behar du mugimendu bat, benetan hausten duena, eta beste balore batzuk mahai gainean jartzen dituena. Ez du esan nahi gaur egun ez dagoenik, baino bai behar du korronte horrek segurazki agian punkak izan zuen gizarte hori hartzun edo erantzun hori. Horregatik, eta gaur arte behintzat oraindik txalekoi askotan jazten dut, hemen ikaslei asko gustatzen zaie txalekoi jartzea, eta gainera, badakit Donostiko eskolan rotulorekin ere marra dela. Beraz, antzera badago pixkat radikalidaderuntz mugitu nahi duen esparru bat. Tendentzia sortzen ja, janzkeran munduan. Ala uste pintzat. Bueno, azken galdera, denbora dugu? Azken galdera, ja, Xotil. A ber, ze gatzen zaitu iteko? Hoi zaldibiko gauza bat izango da seguraski, Zer? Bota. Ze gatzen zaizu iteko Innsbrucken eta aber asmoik bakazun honea itzulteko? Aber behize, ze gatzen zaiten iteko nun? Zauden tokian Innsbrucken. Dirudi, orain bai. Innsbrucken seguraski gehatzen zaizkik gauza asko iteko. Innsbrucken gehatzen zaizkik gauza asko iteko. Dena den, pentsatuta noiz itzuliko naizen nik hemen kontratua mugatua dakat, ikertzaile bezala. Egon beharko luke mai gainean, baino ni zaldibitar bezala sentitzen naiz, grosekoa ere, esan barrakat urte batzuk grosen bizi izan du naizela, eta hortxe lagun kuadria badakatela, eta bizitzako pasaje politiak, eta beraz, ni beti naiz itzultzekoa. Eta oaingoz aukera odaketenez hemen geratuko naiz, aldan guztia irauliko dugu hemen, eta biharko aukerak biharkoak izango dira, baina ni behintzat oinak momentuz behintzat zaldibin dazkat, Euskal Herrian dazkat, eta naizta hemen lan egin, ikuspegia beti zaldibitik egiten dut. Oso ondo. Mezorrekin. Eskerrik asko, tarte hau dedikatzeagatik. Eta ja laizter ikusten gana hemen ingurutik. Hori da, eskerrik asko, Xotil. Izan ondo.
Aio. Agur. Bai, zuen. Eskerrik asko, aio. Gautik hasita ni naiz nire bidean erabakitzen duena. Gautik hasita ni naiz nire buruaren baitalerik zutsuena. Datorrena hau amaitu da enbezetan bezala. Bueno, bulego taldearen datorrela kantu honekin, Paspertut izeneko taldetik datozen neska-mutilekin, bagoaz ere aurrera eta segituan Oiana Maritorena eta arte eszenikoen giroan murgilduko gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Beno, urgiroko doinu hauekin agurtuko dugu lehenengoz gure bigarren kafeko estudioan bingoz Oiana Maritorena, arratsaldeon, zer modu zaude? Arratsaldeon, oso ondo. Arratsaldeon. Hemen zuekin zuzenean eoteko. Baita guk ere egia esan. Bueno, arte eszenikoen giroan hariko gara, horreratu dugu, eta gaur, ez dakit joan den astean hemen keparras izan genuen, ez dakit primizia guztizkioak ez zizigun eman, baina aurreratu zuen, ez esan zigun, bazetorrela kartel bat, berazken lanari buruza inguruan ere hitz egin zigun, eta gerora, guretik pasata gero, mantzuen primizia edo aurreratu zuen, ez? Fadoak entzuten zituen gizonaren kartel hori. Bai, ez dakit ikusteko aukerarik izan duen. Bai. Eta gure entzulek ere ikustiko dute. Bai, erakutsiko diegu, Nik uste dut oso kartel berezia dela, berak ere aipatu zuen, agian jende harrituta geratuko zela, etzuela fadoen kontuarekin lotuko, eta nik uste baduela hor zerbait kuriosoa edo gogua pizten duena, ez? Beraz, kartelak gehiago esaten du izenburuak baino. Ez dakit hori esango nuke, baina agian gogoa pizten duela lotura bat edo zer egon daiteken antzezlan honen atzean ikusteko, nik uste dut bai. Kontrastea egiten du izenburuaren eta irudiaren artean. Zesan zigun hori, ez zeukela zer ikusirik ez fadoarekin. Hori da. Bai, fadoa hortzegoela, aitzaki, baina etzela ideia zentrala, eta esan estetikoki ikusten dugu, ez dakit, emakume bat, bigote batekin eta mantalarekin, tipo bat pala batekin, beste bat, ez dakit, mendira joateko, baina, pioleta beharren mailua dauka eskuan. Eta malaletxe aurpegia. Bai, oso irribarretxu ez dira agertzen ez, bat ez bestia, ez? Bai. Bueno, maskulinitatearen inguruan esan zigun ere izango zela. Bai, nik uste berezia izango da. Eta irailaren 18an estrenatzen zuela aipatu zuen. Data apuntatu genuen, ez da? Eta Tolosan. Leidor antzokian. Nola ez, Tolosan. Ze gogoratu dizu, ze sugeritu dizu kartel horrek, Oiana? Niri gogorarazi dit, ez dakit gogoratzen duzuen Fargo izeneko telesail bat zegoen. Kartelo, ez dakit zergatik eraman ninduen, ikusi nuenean, Ara edo iparraldeko serien ez dakit giro horretara. Gero ere bazegoen beste pelikula bat, 3 anuntzio kanpoaldean. Bai, 3 anuncios en las afueras modura edo jaso genuen zinetan, bai. Eta hori ere gogorarazi zidan, ez dakit oso ondo zergatik. Bai, oin zetezula badoka, puntu bat ola. Bai? Malaletxe aurpegiak. Bai, agian hori da. Igual, hori da arrazoia. Koendarra. Koenena zan, bai, ez da? No, Fargo eta, ez zan koenena, baino, pelikula ikusen unean, pentsatzen koendarren azala. Estiloagatik. Eta gidoiangatik, bai. Bueno, hori da, irailaren 18an estrenatuko dela, agendan apuntatuta daukagula, eta, bueno, iraila urrun dagoela. Eta asteburu ontarako eroiana izango ditugula proposamenak, ez? Bai, gogoratuko duzu joan den astean zestoako antzerki asteari buruz aritu ginen, eta guk
azaldu genituen bertan egongo diren 4 antzezlanak, eta horietako 2 gaur da bat, aurreratu egin genuen, baina, bueno, asteari buruz ari ginelako, eta gaur ikusiko dute bertaratzen direnek, Panpina, Erika Olaizolaren lana, eta bihar eukiko dute aukera Satiro ikustekoa. Hori, zestoako antzerki astearen barruan. Baina horrez gain, badaude beste lan batzuk ere. Adibidez, bihar Orion estrenatuko dute Ebaren Alabak. Lan hau martxoaren 13an estrenatzekoa zen, baina konfinamenduagatik bertan bera gelditu zen, eta bihar estrenatuko dute, eta zuzendaria, hemen aritu dira entzaiatzen, Tolosan bertan ere, eta zuzendaria Elena Aranbarri da, eta emakumearen kontrako indarkeriaren inguruan hitz egiten du. Antzerkia. Bai, antzerkia da, bai. Eta nik uste dut, hola, esperientzi politia izango dela, ez delako izango leku batean bakarrik, uste dut ikusleak hartu eta beraiekin ibilbide bat bezala egingo dutela, gero antzezlana egingo den lekura bezala. Orduan, zerbait berezia izan daiteke. Arti performance edo behintzat beste, giro batetik edo. Bai, hori da. Eta gero horrez gain, beste lan batzuk ere badaude. Bihar bertan Deban Matriuska ere egongo da, zestoako antzerki astean egon zana, gaueko 10etan, eta Zarautzen gure gonbidatuak, gaurko gonbidatuak ere pool dantza ikuskizuna eskiniko du, arratsaldeko 8etan. Jaki hor daukagun agurtu egingo dugu, baina oraindik gauza gehiago azko kontatzeko, Amaia Lizaran, arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon. Bueno, segitan izango gara Amaia Lizaranekin, hemen daukagu agendatik zerbait espazioen buruan, adi jarraitu Oiana kontatzen ari dena, eta igual proposamena bururatuko zaizu aste bururako. Bueno, beraz, plan ugari, Oiana. Baina ez dira oie bakarrak, bai, larun batean, eta nik uste dut hau, gainera hemen euki genuen bere zuzendaria, Gurtzan Entxaurraga, Tombolaren estrenaldia izango dugu, berarekin aritu ginen oraindik entxegua egin zuten, irekia, baino entxegua zan, eta bihar estrenatuko dute goizeko 12:30, horeretan. Gaztelaniaz, hori da. Eta arratsaldean berriz 7:30 euskaraz. Eta aipatu genuen oso lan interesgarria ematen zuela, Europako mugen inguruan ere arituko dira, umore puntu horretatik, tombola baten giroan, eta gogoan ikuste dut badugula hola ikustekoa. Zertxo baite aurreratu dute. Bai. I want the world to know how happy it can be. Oraingoan erabakia nahiko erraz hartu nuen, ez zegoelako egunik Europa irakurri edo eztabaidatzen genuen. Ze gauza Europa. Hazen mendiak Europa. Bueno, gogoan dugu, kantu hau ere entzun genuen, antzeko promozio material bat ere aurreratu genuen, arekin egon ginean, eta guzti hori osatzen ibili dira, eta osatu dute, gainera hor, gure gonbidatu ere izan ditugun beste pertsonaia batzuk ere agertzen dira, eta poza ematen du, azkenen mundutxo hontan denak horroso gertu zabiltzatela, eta... Bai. Eta gero zer gehiago esan, aipatu, txikitxoentzat ere nik uste dut tartetxo bat ere eskain dezakegula, ez? Gurasoa beraien txikitxoekin joan daitezen, eta hola, aipatuko dizkizuet, asteburu honi begira egon daitezkeen emanaldietako batzuk. Bihar ostirala, uztailaren 3an, goizeko 12etan, Muskizen Tomasen abenturak egongo da, eta larun batean izango dute 5:30 eta 7:30 ere Mungian, aukera txikiek, bertaratzekoa. Horrez gain, mago bat ere izango da larun batean Jodion, Asier Kidam, magoa, ez dakit ezagutzen duzuen. Nik ez dut ikusi baino ezagutzen, badut bere berri, bai. Eta beste bat aipatzearren, igandean atxaldeko 7:30 Elorrion, Gari Montxo eta Jose Lontxo arituko dira. Egia da badirudiela askotan, umeentzako ikuskizun ezagunetako bat, ez, hor dago, ez, Pirritx Porrotx eta Marimototxo, baina nik uste dut, zabalagoa ere badela txikiei eskaintzen zaien lana edo, eta hoien berri ematea ere politia da. Bai, noski, eta gaina gugurean ere tartetxo egiten digu gaztetxoei, umei, zeadin bueltan... Eta gurasoek ere eskertuko dute. Hori da. Jakina, eta nik uste dut orain gainera udan, eta orain arte etxean egon direnean 3 hilabete kanpoan, eta gauzaz berdinak egiteko aukera. Eta askotan, badirudi, umeentzako esaten dugunean, nik ez dago semearabik, baina jobak bai, eta baten horrako emanaldi batera joan, eta heldu bezala, zenbat gozadezakezun umeak helburu dituen emanaldi bat, ez? Azkenen guk ere barruan badaukagu metxo hori, eta oso goza politak ikus daitezke, helduentzako bideratuta ez dauden sortze lan horietan. Por cierto, gaur jakinarazi dute gure zirkuak Orion hasiko duela, ez dakit ibilbidea izango den, baina Orio izango dela lehen, nola da, geltokia edo, uztailaren 17tik
aurrekoan esan genuen aurreratu zutela zerbait, Bai, ikusi pistatxoren genuen. bat eman zutela, eta gaur dagoeneko esan dute orion egongo direla 17tik aurrera. Bejon diela, ez? bai. Lan ederra egiten dute, eta hor ere, ume, nerabe, heldu, eta oso helduak ere denek gozatzeko moduko emanaldi zoragarria egiten dute. Dudarik gabe. Gainera, hemendik ona egindako emanaldi horietakoa eta oso goza polita da. Bai. Bueno, Jarraitu ingo dugu, Bueno, ezta? ez dakit, agendak, asteburak ez digut denerako emango. Bueno, hau ja ez da asteburukoa izango, Vale. baina egia da gure, nire azken saio izango da gaur, eta zuekin ere, eta datorren astean ikuste batzuk triste egongo direla Sanferminak bertan bera gelditu direlako. Pentsatzen un bigarren kafearik ez delako egongo. Hori ere tristera izango dute. Horregatik neharrez, Sanferminak bueno. Ez zuen negarrik egin, iraian bueltan izango gara, lasai, oporrak deno behar ditugula, eta ez kezkatu. Baina, bai. Bada tristura bat Naparro alde hortan, ez da? Hori da, bai, leku Bueno, eta ezberdinetan Nafarroan ospatzen ez da dira, eta lekutan, Pasaian, eta Lesaka Iruñan, eta bar. Eta, proposamen batzuk pare bat, behintzat, aste horretarako ere, aipatuko ditugu. Aurreko astean ere aipatu genuen, Aitziber Garmendiaren Txanogorretxetik 8 emera, 6 mutil medio antzezlan Arriagan egingo zutela, eta egongo da Donostiako Victoria Eugenian uztailaren 8tik 12ra. Iaz ere horrela egun batzu pasa zituen Donostian, antzezlan honek, eta aurten ere errepikatu ingo dute, pentsatzen du funtzionatu duelako, eta nik uste dut, ratu divertigarri bat pasatzeko oso aukera politia dela. Primeran, hori ere apuntatu dugu. Bueno, gero pasako izkigu zu txuletak, ze. Hemen agendarekin etorri Bai. Bai. Eta beste bat, uztailaren 9tik 12ra Donostian ere, Erritu Sharon Friedman eta Kukaik egindako lana, ikusteko aukera izango dugu, Santelmon, beraiek ere Donostian egonak dira, baina nik uste dut Santelmoko elizan egiteak lan honi bereziki emango diola oso kutsu berezia, ez? Bueno, entzuten ari gara. Entzun? Egia da gainera, Santelmoko barrukalde horrek baduela oso berezitik, ez bada zerbait. Non egingo da, zehazki? Elizan bertan uste dut, bai. Ze argiekin ere asko jolasten dute emanaldi honetan, eta ez dakite. Bai, klaustroan agian arraroago izango. Ikusten ari garen argi horiek Eliza baten barruan, juju puntu bat, beldur puntu bat ere eman behar dute, eh? Bai, nik uste dut oso berezia izan daitekela bertan ikustea. Agian errepikatzeko aukera, ez? Hori ere, beste eszenatoki bat hor, beste giro bat ere sortzen du nahitaz. Eta amaitzeko agendarekin amaituko dut, gure gonbidatuaren estreinaldia aipatu bat. Uztailaren 10ean izango da, Tolosan bertan, Out lana, Amaia Elizaranek egindakoa, eta nik berari buruz ez dut asko aipatuko orain, gero berarekin egongo gara, eta berak azalduko digu pixka gehiago. Baina pixkatxo bat, bai. Bueno, aurkezpen gisa. Murgilduko gara pixka eta Amaia Elizaranen ibilbidotxo hortan. Amaia Elizaran, Tolosa, dantzari, dantza irakasle eta koreografoa. 3 urte zituela, Tolosako Ekintza Balet Akademian hasi zen baleteko klaseak hartzen. Ondoren, 12 urterekin Donostiako Talia eskolan jarraitu zuen, eta tartean, dantza garaikidean murgildu zen. Gipuzkoako Foru Aldundi eta dantza elkarteak artelekun antolatzen zituen ikastaroetan. Bertan piztu zitzaion dantza garaikidearekiko gogoa, eta Donostiako Isabel Berdinirekin hartu zituen urtebetez dantza garaikideko klaseak. 2008an, 16 urterekin, dantzako formakuntza jasotzeko aukera izan zuen Gipuzkoako Foru Aldundiaren beka bati esker Madrilgo Real Conservatorio Profesional de Danza Marienma eskolan, dantza garaikidean espezializatuz. Bertan gainera, ikasleen adore, egiteon eta bikaintasuna neurtzen dituen Virginia Valero saria jaso zuen, eta baita ohorezko aipamena ere. 2013an graduatu zenetik, koreografo askorekin lan egiteko aukera izan du hemen, naiz nazioartean. James Wilton, John Ross, Jessica Kennedy, Wide Open Opera, Adam Russell, Roger Fernández, Iker Arrue, John Maia, Iris Heitzinger, Hilder Koch, besteak beste. Zineman ere parte hartu izan du Telmo Esnalek egindako dantza pelikulan. Bertan, Judith Argomanizek koreografiatutako piezak dantzatu zituen. 2018an, Alos Quartet eta Kalakanen hainbat kontzertutan ere dantzari gonbidatu gisa aritu da. Leku ezberdinetan. Eta 2015etik bere konpainiarekin lanean dabil.
konpainia, hainbat improvisaketa ostean, hizkuntza koreografiko propioa sortzeko beharretik eta baita ohiko toki edo taleko alternatiboetara dantza garaikide pieza berriak egiteko gogotik sortu zen. Ordutik, urtero pieza berri bat sortu dute. Row, Pool, Block, Mar eta uztailaren 10ean estreinatuko duten Out. Horrez gain, 2020an Kultur Hiriburu izendatutako Galway hirian oro egitasmoan ere parte hartzeko hautatua izan da. Ongi etorria bigarren kafeko kafe hutsera Amaia Elizaran. Bueno, balenera gortu zaitugu, baina ongi etorri gurera. Bueno, tarte honek kafe hutsa izena du. Arte eszenikoen protagonistak gurera zatozenean, kafe hutsa ditzen digu eta hili kafeak babesten duen tartea da. Italiatik datorren mundu osoko kafe honena gurera ekartzen digute, eta guk saioari edo entrevistari elkarrizketari hasiera emateko beti galdera berdina egiten dugu, eta normalean nahiko erantzun xelebrearekin. Baina tira, kafea gustatzen altzaizu, Amaia Elizaran. Asko gustatzen zait, Baina da gure saioko hitz klabe horitako. baina pixkat urduri jartzeit. Orduan, egontzan denboraldi bat ez zinula kafe hartu ze, jartzen nintzen, atope, eta orduan ja kafeak endunun, eta jazet kafe ikartzen. Baina gustatzen zait. Bueno, ondo dago. Orduan bigarren kafea kontzeptu gisa. Hori da. Kontzeptu gisa. Ze kontzeptu bat da bigarren kafea ere. Filosofia oso bat atzean duena. Bai. Zuzen artistak, agian lotura du, Artistek badutelako bigarren irakurketa hori eta gai direlako bigarren kafe bat hartzeko kontzeptu gisa. Aztertu beharreko gauza hau. Bai, venga, datorren demoraldirako tesi bat montatuko dugu honen inguruan. Bueno, elkarrezketari hasiera egiteko, pentsa, kanpotik egingo dugu batzutan, edo zati batzu bintzat, kanpotik egingo dituzte. Eta guk, zure ezagun, lagun, den pertsona bati, eskatu diogu galdera bat egiteko, nahi bazuen, eta esan du, bai, gustora, eta hoxe da galdera. Kaixo Amaia, sorpresa, jaiotz naiz, zer moduz. Bueno, oantxe ikusi dut zure obra berriko kartela, eta intriga asko, Bueno, ezakit bizkarrez, orrazkera horrekin, oso polita. Orduan, ezakit, eskatuko nizuekena da, ezakit detailetxo batzuk edo aurreratzeko, ikusleai. Eta hori, bueno, besarkada bat Xabierri ere, besarkada handi bat bioi, zorte asko edo kakazarra, hobeto esan da, estreinaldirako, eta bueno, asko disfrutatu uda raro hontan, emateunez uste baino hobeto jungoa, así que bueno, muixo erraldoia bioi eta animo. Zeuna, ez nuen espero. Urduri jarrit, beak erango zen bezala atakito, sartu zen. Bueno, jaiotzozak aipatu du, kartel hori bizkarrez, gu stream bitartez jarraitzen gaituztenek ikusezakete, igual deskribatuko dugu. Eta bestela bilatu. Ni ere, atxundituta eta pila gozatiztean. Ikusi nuenean, eta bai, ez dakit nola deskribatu da oso minimalista alde batetik, ez? Xuriak eta beltzak, eta, bueno, hoien arteko jolas edo kombinaketa badago. Amaia, zure hilea bera bada zure marka bat. Ez? Baina ez da, rizok ikusten. Horrez, egia da hor dagoela, tensio bat rizoiek ez trentzak bihurtzeko. Ile indartsua dauka, Amaia. Ordu bete pasatzen hau iten, nera. Begira, makintzizun. Bitu, bez? Atzeko aldea ere. Eta bai dauka, Amaiak bilduta hilea, eta gero eraberan zer ditu? Zer duzu horre, nola esaten da, txirikordatuta? Sokarekin. Soka bada? Bai, soka, hola, bai. Soka bat, ez daukagu. Txuria. Alkandora xuria dauka, eta hilea beltza. Alkandora edo Amerio jaka da? Bueno, jaka. Agian ez da oso txuria, ez dakit. Edo agian, ikusi, agian ez da denek. Zuzenean kolorea egongo da orduan zerbait? Ez. Txuri beltzean... Zenbat konta daiteke? Bueno, nik ez zidu galetu. Jaiotz... Instrumentuak ez da txuri. Egia da, bai. Bai, egur kolore pixka badago, ez hor nikel arpa, viola, violina, ez dakit zema kontatu daiteken, baina jaiotzosak esan dio, kontatu iguzu zerbait. Zu, jaiotzi erantzun. Bai, jarri situazio baten, imaginatu zaudetela danak urazpin, ez? Arnasa hartu zuen, sartu zate, zaudete barrun, eta ezin dezutenen gehiago ateatzezea, ez?
Ez, momentu Batzutan, ere bai. Bueno, modu poetiko batean, pentsateko. Vale. Ja, aguadileik. Eta orduan, ideia horrekin, aske sentitzearen momentu hori, guaintxe bizi izan dugun egoerakin konparatuta ez, ateatze hori libre aske out, kanpora. Eragina izan du egoerak edo lehenagotik bazetorren zurekin buruan? Bidegia esan dago pixkat erlazionatuta mar sorkuntzarekin. Gu askotan sorkuntza batean gaudenean, ideia pilo bat zakarreta botatzea, ez dute balio momentu hortarako eta ez dira erabiltzen. Orduan, konfinamenduan Xabitani pentsatzen pixkat, gaur egongo situazioakin nola moldatu indako lan guztia ez gatzeko bertan bera, ez azkenen antzokitara juteko momentua ez dakit oso ondoan noiz iritsiko da, orduan moldatu behar zen egoera ontara. Hobeto ni bakarrik paneon dantzatuz, hola ez dakat kontaktua inongo dantzariekin, eta, bueltaka, erabaki genuen zati bat hartu, etzana erabili marreako, eta hortik pieza berri bat sortuta hori egin dugu. Beraz, jasangarritasunetik ere badu. Rau, pull, block, mar, out, silaba bakarreko izenburuen zalea zara, gutxirekin asko esan daitekelako edo nondik? Bai, ni ez naiz hitz askotako neska bat egia esan. Naiz nahiko, hola ez, dakenela esan. Orduan, bai, monosilagokin hasi nintzen, eta guain ja, martxa jarraitu etola. Martxa eta marka pixkat ere bada, ez? Amaia Lizaranen marka pixkat, ez? Bueno, igual bai. Bai, egiten du, zure. Bai. Beraz, jarraitu eta arro gainera. Bueno, sorkuntza horri buruz aritu zara, Xabiere aipatu duzu, musika, musikara egokitu, musika zurera egokitu, nola ematen da ezkontza hori, nola ematen da nahasketa hori? Beira, badaukagu erreztasun bat, dala Xabi nire txondoan bizi dala. Orduan, edozein momentutan esatit, Amaia, etorri dakatzen laguntza bat erakurteko. Ez? Orduan, gure harremana, da hain erresa, edozein momentutan beak bidaltzen dizkitela erritmo desberdinak edo ambiente desberdinak. Orduan, ni Xabi bidaltzen dizkiten gauzabietatik materiala ateatzen dut, eta gero, segun eta zer sortzen duten hortik, berak moldatzen ditu, bidalitako lehenengo gauzak. Orduan azkenen elkarrezketa bat ezela. Beak bidaltzen dizkit, nik bidaltzen diot bideoa, eta batzutan gero estudioan bai elkartzegea, baina nola guain konfinamendu nahi gea, dena azkenen ez da fisikoki izan. Laizter, estrenatuko duzuen out horri buruz asko ez digu kontatu Amaia Lizaranek, baina zertxo bait entzun eta ikus daiteke dagoeneko. Bueno, kolorea badu instrumentuak, baina bestela ikusten. Eta jaka beltza. Baina hor, txuri beltzeko oso girotik, Mikel Arpa helduta Xabi Zeberio, ia da, akaso bere instrumentu, gehien Xabiri buruz esaten duen instrumentu horixe dela, ez? Naiz eta askotan biolinarekin ikusten dugun, badu Mikel Arpak horre berarekin zerbait. Mikel Arpa txuntxunaren moduan ere jotzen ikusi dugu hor bideoan, experimentazioa dago horre bai, ez? Bai, eta ura baita dago, elementu desberdin asko daude, Xabi jartzen da lupakin, eta mila gauza ditu. Lupa, azalduko dugu da pedal bat, nun soinu bat sartu, lupak grabatzen du, errepikatzen du, eta horren gainetik berriro jotzen jarraitzen du, eta sorkuntza egiten da, kapa ezberdinetan, geruza ezberdinetan, eta hortik oso ederrak atera daitezke. Asko hitz egiten duzu Xabi Zeberiorekin, aipatu diguzu lan asko egiten duzu, asko izaten duzu elkarren arteko komunikazioa? Sortzerako momentuan, edo... Bestela. Egunero, 20.000 jutegea eta elkatzegea. Erosketa dijoa karritoakin eta berriz topatzegea. Ni askotan gesten hazi etxetik, eta seguro Xabi topatuko tela. Eta pan, Xabi topatzea.
Denbora guztin. Pan. Ogi bila joan eta pan. Gauza esango dizut, bada galdera bat, Xabi Zeberiok, egiteke zuena, eta berak ere bidale digu. Kaixo, Amaia, aspaldiko. Aizu, nik galdera badauka zuretzat. Beti nire buruari egin izan diot, galdera hau eta oraintxe aprobetxatzen dezu egiteko. Nola egiten du, zu bezalako dantzari batek, ze sistema, ez dakit, mnemotekniko edo ze demonio erabiltzen du, adibidez, ordubeteko saio batean, mugimendu guztiak memorizatzeko eta zure ondoan dagoen dantzariarekin koordinatzeko. Nola da posible? Kontatu, nahi eta guztiei. Hortxe galdera. Galdera interesgarria. Galdera interesgarria. Bueno, azkenen beste dantzariakin batea jotea, ensaio eta ensaio orduk. Hoi basikoa. Egia esan, lan asko ite deu, denak musikalki kontutan di joan normalean, batzutan ez. Batzutan jarraitu margea, baina azkenen denbora asko pasatzen balin bazu beste artistekin, beste dantzariekin, azkenen sintonian sartzezea eta batea jutegea. Akaso gehiagi pentsatzen ez den zerbait da, ez? Galetuan izan zuek, Oiana, Arrate, dantzan ari zarete. Ez da batere konparagarria. Ez, baino, ez dakit, inoiz pentsatu duzue nola memorizatzen duzuen koreo bat, ez? Osa, nik uste hori... Egia esan, nik ez dut inoiz pentsatu. Errepikatuz, eginez, baina nik uste Xabirirenik galdera luzatuko nioke antzera, ez? Berak ere nola gogoratzen du jo behar duen guztia, partiturari gabe edo sortu duen guztia, horrere, ez dakit, badago barneratzen joaten zara, eginez, azkenen ez duzu pentsatu behar. Ez da pentsatu behar. Azkenen atea itea, nizten atoki baten ez noa pentsatzen ze pauso egin baituten, batzutan jundite zaizu burua, eta baina... Zurruna da pieza, alegia. Xabik, galdera horrekin bururatu zaitez, Xabik musikalki hartzioten dituen lizentziak gauzak moldatzeko, aldatzeko, abiadura aldetik ere egongo dira, oszilazioak, ze puntutaraino da malgua, da aldakorra pieza bat, estrenatuko duzuen hori? Xabikin dauzkaten pieza guztik oso aldakorrak dira, ez da ezer pregrabatuta eta ez da ezer empaketatuta bezala ematea, ez? Bea segundakan, erritmo bat emango du, edo beste bat, gehiago emozionatukoa, o gutxigo, ez dakit, eta... Oso elkarrekin zoazte. Eta oso elkarrekin goaz, orduan segun eta ze mateiten, ni gauza bat emango diotu beste, eta kontrakoa. Orduan, naizta pausoak edo koreografia berdina izan daireken, ez da berdina. Eta zuk adibidez normalean, zuzeneko musikarekin lan egiten duzu. Gustatzen zait. Hori zure erabakia izan da, ez? Bai, alba da, nahi gustatuko litzateke emanaldik guztitan musika zuzenen izatea, baina egia da askotan baliabideak ez diala errexak eta moldaten bartzea. Sortzerako momentuan, edo ideia bat dola buruan daukazunean, hitz egin du, ez? Xabirekin sortu dituzunetaz, elkar lan horretan, aurreratzera, baina lehenguan keparrastiri galdutzen genioen, beak gidoia sortzerakoan pentsatzeote zuen gidoi hori defendatuko zuten aktoreengan. Zuk ideia bat, kontzeptu bat burura datorkizunean, pentsatzen duzu hori garatzen ari zarenean zein musikarirekin, zein musika estilorekin, zeinekin gauzatuko duzun hori ondoren? Lehenen... Pentsatu da, Batzutan argi dakat nahi detela musikari batekin lanin, eta orduan abia puntua da horrekin nahi dut lan, guazen hortikan ze ideia jundaiteken ondo estilo horrekin edo gauza horrekin, eta beste batzutan da ideia hau jarraitu nahi dut, ze etorriko zaion ondo, baina askotan da musikalki gustatzen zaiten zerbaitekin lanitea. Eta dantzariekin? Eta dantzariekin gustatuko bilizai dake, kitzea dakitzen dantzari. Eta itea sorkuntza potolo bat, baina ez din da. Eta momentuz, leirekin, leiro eta mendirekin oso lagunak gea, eta plazerra izan dut bekin lan aiteko. Leirek ere galdetu, dio. Kaixo Amaia, Leire naiz. Ona hemen ere galdera. Zer nahiago dezu dantzatu kalean, ala antzokian? Galdera hola, zehatza. Jak. Lehen esan duzun zarazu. Kale asko gustatzen zait. Asko gustatzen zait publikoa gertu izatea, nahiz hau hain ezin dan. Kaleko magia hori ez azkenen antzokia publikoa junin behar du horretara, eta askotan igual zaude hor kalen, eta norbait pasatzea etzana jungo antzokia, eta ikusingo, eta orduan magia hori
kalekoa ez da antzokiak. Orduan alde hortatik, pues, kalean nahiagoet. Ba, igual kalean nahiagoet. Bai, zu, eskubide, osea. Baina antzokia ere, argiekin eta dena, beste magia badaka. Soinua hobeto da. Bakoitza bere magia dauka. Bai. Jantziagoa da ere, bai, ez? Badugu joera bat ere, beti aukerarako, ez? Eta batzutan da, anistasuna hori, ez? Dena nahi dugula, ez? Bai. Eta gero beti esaten da, emanaldi bat antzokian edo kalean ez da berdina. Ez? Importantea da pentsatzea antzokirako da edo kalerako da. Bai. Eta, bueno. Bai. Entzun dugu lehen, eta ikusi dugu hor Leire zurekin dantzan, bloken pieza hori ikusten ari ginela, horre belakotarrak, gainera gure naiz kontzertuetan izango diren belakotarretako bi, Lander eta Josu Ximun, izan zen dituen musikaren sortze hortan, oso bestelako doinuak, ez? Biolinetik edo Mikel Arparen, ez dakit nola deitu, badira hola oso sugerenteak, oso sakonak, oso, ez dakit, eta aldiz, elektronika aruntz eta beste soinu batzuetanako bidean egin zenuen hori, gustatzen zaizu, aldakortasun hori. Galdetu dizugu, kalea edo zea, musikan ere kolpea, aldaketa. Bai, musika klasikoa gustatzen zait eta musika elektronikoa baita, eta hip-hopa baita, eta bai, gauza pila gustatzen zaizkit, orduan, artista desberdinekin lanitea, azkenen nahi artista bezala, asko balioit laniteko. Nik galdetu nahi nizun, Leire Otamendiren kapitulua itxe aurretik, zer den edo, ze izan den zuretzat Leirerekin lan egitea, ze iruditzen zait, pasada badela, zuek biak dantzan ikustea, ze supermimetizatuta zaudete. Eta lehen esan duguna, ez? Badago, entzuten duzu elkar, hori argi gelditzen da, baina eraberean, zaila da hori lortzea hainbeste, edo hain perfekzio, esango dugu, hainbesteko perfekzio mailara iristeko. Orduan, zakit, zuretzat Leirerekin lan egitea, zakit, berez izan. Leire da una crack. Entzuten barit. Hoi azteko. Baina ordu pilo bat sartu genituen. Osea, dena dago kontutan, osea, bosten da sorbalda, zazpin da behat txikia, osea, dago dena al milimetro, esango genuke. Eta azkenen baita, eske igual 30 bolo inditeu pieza horrekin, orduan, martxartzezu eta azkenen errexateatit egun, osea, liburnen egon ginen Frantzin, 3 egunetan ingen dituen 6 emanaldi, orduan, imaginatu, 6 garrengoan eske, batea loite genuen, osea, eske, hotelen logela berdinen, osea, hainbeste denbora biak batea, oso sinkronizatuta gehonden eta ordan. Guain espaldi ez detela ikusi, Leire gauzkako bat ikusteko. Eta baina jarriko bazinate biak elkarrekin, blok egiten? Horrengo aterako. Bilbo, lekuz-leku normalen kalen iten da, baina, guain dikan ezakite oso ondo non alinealko den, berez La Fundizion aretoan egingo dugu. Eta ez dugu egin, pasadan iraietik uste. Eta elkartuko zarete aurretik edo? Bai, noski ensaiatu inbardeo, baina beti dago zeia, igual aztu zaigu, baina uste hor non bai zerebroan egongo dala hortu. Betiko. Hor baduzu, aipatu du lehen ez, sarreran oso gaztetatik dantzerako harreman hori, eta oso gaztetatik dantzak atzerrira jotzera eraman zaitula, bilizara hainbat lekutan ikasten, eta batean azken hilabete hauetan, nik uste, denoi gertatu zaigu zerbait da ez, etxean egon eta mendik asko ez mugitu. Naiz eta azken urtetan zure, ez dakit, mugimenduak antolatzeko base operatibo hori, Euskal Herrian izan duzun, asko izan dira ez, kanporako joerak eta oraindik izango dira, nola kudeatu duzu hori, da nola kudeatzen duzu jakitea, atzerrirako bidaioiek orain geldik baten bat baduzu hor eskuartean gero galdetuko dizugu, baina tokatu da ez, batean etxean egotea eta pixkat lotuta egotea. Bai, egia esan geneuzkagun baita emanaldiak Alemanian eta Frantzian udara ontako, ez, Alemania gindoa zen tanzmesera dela superimportantea, eta hori bertan bera ustea izan da, como, que bajones, de repente, azkenean, hemendikan, ni asko disfrutatzen hemendikan egon da, batzutan baita pasatzait, proiektu batin Londresen edo opera batin Irlandan, eta emateu zaudela Dublinen edo Londresen, da izan behar dula la leche, bat zaudean. Eta gero eta hemen dituen proiektuak, igual interesgarri gokria, ez? Baina nola,
zaude Londresen, bai, igual ez da- Romantizismo hori galtzen du, ez? Bai, galtzen du. Baina, bueno, Euskal Herrin ikusten kriston maila ona daola guain, eta, bueno, bertakoaz disfrutatzea baita oso ondo daola. Izan duzu, zure bilbidean, dantzari, koreografo askorekin, asko atzerrikoak, besteak Euskal Herrikoak, aritzeko aukera, eta oraindik izango duzu, baino, zenbat ematen dute beste horiek, ez? Askotan Amaia Lizaran aipatzen dugu, baina zenbat du Amaia Lizaranek besteengatik, beste dantzakide izan diren hoiengatik? Jo, azkenen hori guztian ere barrun gehatzen da, ez? Hainbeste estilo desberdin inditut, ez da berdina ez da kaleko manaldi bat itea edo opera bat itea, ikustea mundu hori ez, nola karakterizatzen zaituzten peluka jarri, da beste mundu bat, baita ezagutzen dezula eta ondo daola, edo bideoklipak, ez dakit, osea, daude hainbeste gauzak eta hainbeste koreografo desberdina, edo dantza pelikula egin genunean baita, soka dantza ikasi genula eta grabatu genula, azkenen dia anbito desberdin pilo bat, eta azkenean zure gorputzan barrun gehatzeianak. Eta nik aipatu nahiko nizuke, edo galdetu, nola ikusten duzu orain hemengo ume gazte batek nahiko balu dantza ikasi, edo dantzaz bizi, hemen badaude lehen zeudenak baino aukera gehiago, oraindik ere kanpora begira jarri behar dugu, edo aldaketak ikusten dituzu? Bueno, lehenengo semanian animo asko. Ze oso zaila da. Oso zaila da, baina bueno, ilusioa balin baukazu, eta buru gogorra balin bazan bezala, seguraski horrea jongozea. Baina egia da, gaur egun aukera gehiago daudela dantzagara ikidea ikasteko Euskal Herrin puntu batetaraino. Ez ni 16 urtekin Isabel Berdinin gana juten izanen, nik ustez bakarrik zola hori, eta Miriam Pérez, eta jazta. Zeon bakarra izan, eta aprobetxatu hartzen ditun, arteleku kantolatzen zituen kursillo haiek ezagutzeko pixkat Espaini mailan ze koreografo zeuden, eta dantzagarekidea pixkat ezagutzeko, eta guain adibidez, akademia pilo batetan dantza eskola, ni adibidez Tolosan ematitut baita dantzagarekideko klaseak, nik uste eta aukera asko zabalagoa dela, eta baita dantzari asko kanpon ibiliga, kanpon ikasi dugu, eta asko bueltatu ingea. Osa, guain Gipuzkoan dantzari pilo bat gaude kanpotik etorri gala. Orduan azkenen hori aberastasun bat ematen du, eta aukera hori badukate, baina egia da, izten bali mazaia puntu batetara behar dituzula ordu gehiago, ja ez dala hastean bi egunetan jutea ordu eta erdi ikastea dantzara ikitea, ja nahi dezula sakonduta hori, orduan kanpora jomarko zu. Beraz, honetik badago zerbait esateko, alegia, gehiago dagoela non osurrutira jo behar. Baina bada Amaia Lizaran kezkatzen duen beste zerbait. Bueno, Amaia Lizaran etaz kontatu digute gauza desente. Batetik, esan digute. Lanean, etxean eta bizitzan orokorrean pertsona txukuna da. Kultura guztia gustatzen zaio, artista ezberdinak, performanceak, kontzertuak, antzerkiak, adibidez, mastodonte musika taldea gustatzen zaio. Komertzio lokalaren aldekoa da, ingurumenarekin zentzuduna, yoga egitea gustatzen zaio. Pandemiaren egoeraren ondorioz, pena sentitu du kulturari garrantzi gutxi eman zaiolako. Beraz, honetik kontatu dugu zerbait, baina gure kultura, ez dakit, egoera hontan ere, kulturaren egoeran, badago kezkagarritik edo bintzazurik kezkatzen zaitu, pixka bat. Bai, egia da, konfinamenduan egon ginanen, denak etxen gaudela, ez? Musika hoi triste. Bilatuko dugu beste. Beste bat. Behin konfinamendua pasata ikusten dezunean komertzioak ja ireki dutela, tabernak, terrazak, gehien bat hoi. Hau bai, Hau beto. Eta kultura, da hola guendikan, arrankatu gabe, esatezu, eske hor, atxazu, ez? Gogorra da, ikustea. Hau da mastodonte. Bai, honizan Madrilen ikuste. Bueno, badugu beste galdera bat, pentsa, nik uste, zuk zikloa itxiko duzunez, iraian, etorriko gara zure bila. Baina, astez-aste egin duguna da. Gonbidatuari eskatu urrengo asteako gonbidatuarentzat galdera bat. Baina jakinik zeintzen, Eta orduan, joan den astean Kepa Errasti izan genuen gurean, eta Kepa Errastik galdera sakona, Bidali dugu. Prestatu. Bueno, kaixo, Amaia. Elkarre ezagutzen dugu, ez du askotan elkarri ikusi, baina badakigu nortzu garen. Normalien,
Gentiek, hola, galdera sakonak eitxeitu lanbidean inguruan, bizitzan inguruan, ni beste leku batetik joango naz. Patata tortilla... Ui, ama, galdu dugu, keparrasti. Gentiek, hola, galdera sakonak eitxeitu lanbidean inguruan, bizitzan inguruan, ni beste leku batetik joango naz. Patata tortilla, tipulakin o tipula gabe. Eta mesedez, garatu erantzuna. Garatu erantzuna. Bazirudien presegoela galdera, pausa dramatikoa, zuk erantzun eta gero, garatu. Tipulakin noski. Garatu ez garatuko ez. Ba, goxo da. Bueno, aiz, atzo, Javi Etxarri... Dudarik gabe nire zure klanekoa nahi. Javi Rivero, ama tabernako sukaldari eta gure laguna atzo egon zen hemen testuren inguruan. Akaso testura puntu bat ematen dio, oza, ez dakit, asmatu zerbait. Bueno, amaitzeko eta Amaia Lizaran agurtzeko, Elena aurreratu dugu, atzerrirako proiektu bat badagoela hor, abuztura begira, ez dakit zegoratan den, Galwayen proiektu bat baduzula, ez dakit zerbait aurreratu daitekeen, eta zegoeratan den, oraintxe proiektu hori? Egoera aldakorrean dago, egunetik egunea pixkat proiektuari buruz dagoen informazioa pixkat aldatu egiten digute, baina, jada bi aste jain ditugu online. Eta ideia da, abuztu bukaeran Galwayera jutea bertara proiektua garatzeko eta gero iraia bukaeran emanaldiak daude. Koreografo gisa, aritu zen. Ez da kolaborazio bat, alde batetik 5 Irlandako artista daude. Osea, ez dira da, batzuk musikariak dira, beste batzuk eszenografoak, beste batzuk poetak dira, artista desberdinak, bi dantzari gaude, bat irlandesa eta besteani, baina beste guztiak ez dute dantzatzen. Saiatzen dira, baina Eta baina artein dituzuen bilera horietan, zer egin duzu? Hitz egin edo gorputza ere sartu da? Sartu da, Zoometik egiten genuen lana, baina ni ez dut ondo pasara. Osea, sorkuntza bat online nitea, iritsi zait, oso gogorra. Badakigu ez da. Egokitu zaigu guri ere. Ze azkenean, ez dakit, igual ingleseko klase bat eman dezakezu online, ez dakit. Kontaktua behar duen gauza bat, ez, artea. Hartu emanetik dagoen Bai, ez da zuzeneko elkarrizketa ez da, orduan azkenen, aparte, eta askoz mantxoa da, ze musikalki Zoometik retraso bat. Bai, hor sortzen dira atzerapen zeroso batzuk. Daude aspektu tekniko pila bat, zaldu iten dutela prozesua, eta nei ez dit konbentzitzen online lan egite hori, baina, espero dut, iraian juteko aukera izatea eta proiektua bertan itea. Bueno, kaso iraien bueltan garenean, Amaia Lizaran Galwayen izango da. Azkena eta lehena, polita izango zen, Bai, eta zeskatuko diogu, internet bitartezko konferentzia batetik kontatzea hura. Baina eta jego dantzan jarriko, Amaia Lizaran mila esker, hauten estren hori bikain izan dadila, baduzu hortartean, beste emanaldi batzukin ere nahasteko beharra, beraz, zorterik onena, eta udarak eman dezala, jaiotzek esan duen bezala, ez da dila, badirudi ez dala intxarra izango, ea hortik badugun. Mila esker. Eskerrik asko, eta oian azuri ere, udara onona pasa, datorren urte arte. Berdin. Izan ondo. Eskerrik asko. Aio.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Musikaren errotik sortutakoa, azaldu ezinezko sentimendua, musikaren itzalean dantzalekua, musikaren doinua. Bueno, bihar egingo dugun saio berezi horretan, en todo el Sarmientoren kontzertu horretik egingo dugun saioan, gure entzule edo beraien zalei galdetzen diegu zeinen kanturik gustokoena, zein ezin den falta. Askorentzat, hausi izan zela Entol Sarmiento ezagutzeko bidea, ez? Bueno, ni bintzat alago goratzen ditu. Iristen nahizaizkigun audiotan, hori gertatzen da, ez? Bai. Ba, Entol Sarmientoren musikaren doinu honekin, gukere agurtu egin barko dugu gaurko saioa. Bueno, Amaia eta Oianarekin ari ginen horre agurretan, eta pixkatorra, tristetik. Bihar azken eguna. Baina bai, agurra bihar, izango da, bihar, ezagita agurtzeko egun handia, edo. Bai. Gaina saio bereziarekin. Bihar da egun nagusia. Bihar. Hori da, orain ari gara banaka agurtzen, kolaboratzailea. Eta bihar entzuleek. Entzuleak bihar agurtuko ditugu. Bueno, bihar da eguna. Bueno, horixe, gu bagoazela, poliki, eta bihar bueltan izango garela, baina gogoratu. Bihar programa egongo dela. Hori da, eta Entol Sarmiento, aitzak irabi dugula gogorazteko zuei, naiz.eus/naiz kontzertuak atarian, sarrerak salgai dituzuela, 5 eurotan, hor badaude bono solidarioak, diru gehiago ordaindu nahi baduzue, azken finean, euskal musikagintza eta honen inguruan dagoen industria eta bestelako logistika guzti hori babesteko ere badela, baina hortxe daukazuela. 9:30 gu izango gara hortxe atope Entol Sarmientoren beroketa lanak egiten. Importantea, kontzertu 10:00, baina saio berezia 9:30. Eta hogeita bost. Eta hogeita beti esate dugu terditan. 5 minutu uzten dituzte kontzertu aretora joateko. Hori da. Beraz hori 9 eta 9:30 egon hor, konektatuta. 9:00 eta 25:00, ez? 25:00, eta gero 10:00. Eta 25:00. Ah, vale. Esan ditut 9:00, baina lasai nire. 9:00 nahi dut denbora. Bueno, baixe, bihar ekarriko ziko dugula erosi zuen sarrerak Entol Sarmiento ikusteko eta gozatu musikaren doinuarekin. Aio! Bierarte! In the freedom of the simple music, in the freedom of this music, in the freedom of the simple music. Irabazi edo galdu beti zurekin doa, aldegin edo geratu beti zure barnean, doinuak zein blusa edo eska musika, berdin du erabakia musikaren zentzuan. Irabazi edo galdu beti zurekin doa, aldegin edo geratu beti zure barnean, doinuak zein blusa edo eska musika, berdin du erabakia musikaren zentzua. Keep calm and bigarren kafea.